Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, gaurko honetan itxaso zabalean ez, baina itxasoko estropada dugu, kai handian hemen Zierbenan, Petronor bandera klasiko bat, eta 36. edizioa gainera, ibilbide luzea du, herri honek arraun munduan, eta bertako banderak ere ospe berezia du. Estropada eremuare joan da poliki aldatzen, hemengo portuak nola baiteko berrikuntzak izan ditu, berrikuntza handia gainera, estropada eremua, horren neurrira ere egokitzen joan da. Eta atzo, erlojupeko lanaren ostean, gaur lerrokatuta irtengo dira traineruak, eta beste mota bateko estropada. Hori bai, beti esaten dugu hemen, olatua izaten dela, baina gaur metro erdikoa dago iragarrita, baina ez dirudi estropada eremua gehiegi nahaztuko denik. Ea zer dioen Ibon Gaztañazpi gure adituak. Egunon Ibon, zemuz gara? Baita zuri ere, Mikel, oso gustora. Bueno, atzoko erakustaldi ikusi genuen, Oriotarrena, zoragarria, erlojupeko lanean, eta asmatu zuten goiti bera, bestela ez dago, horrelako errenta lortzerik, baina gaurko estropada oso ezberdina da. Era bat ezberdina hemen, naiz eta itxasoa, ez dagoen espero genuen mailan pixka bat nahasiagoa, edo olatu pixka batekin, grazia emateko, hemengo eremuari. Bai jauna, Mikel, alaxe da itxasoa apartekorik ez, ea haizeak zer joera egiten duen beti esaten dugu, hemen benetan bihurri eta bazterrak nazten dituna haizea izaten dela, baina itxasoan jakin badakigu oso gutxi behar duela, oso gutxi, metro bat eta askotan gutxiago ere, nahikoa izaten da, olatuak eta hartzeko. Gaur, ura bereantz doa, iruterdi inguruan izango da, itxasbera eta hau, eta niretzat hause da datua lehen aipatu duzu, Mikel, Petronor bandera historikoa, estropada eremua norabidez aldatu dutela, lehen hemen kostari paralelo zijoan, baina hau, olatu tokia da, ona, jendea etortzen da, lantzan eta olatuan eta poparean probatzea. Eta gero, gutxi, baina izango da. Ikusten ez den, olatu hori izango da, eta hemen artista handia daude, olatua aprobetxatzen. Hori da, hor ditugu, mareare buruzko goraberak, eta haizea ipatu du Ibon Gaztañazpik, datu hori ere berehala jarriko dugu pantailan. Momentuz, olatu txikia iragarrita genuenez, metro erdikoa, hortxe gabiltza, begira gure datua 0,3, eta periodo nahiko txikia, ez da 4 segundora iristen, eta haizearen indarra ere momentuz hego aldetik eta aparteko indarri gabe, baina oraindik izango da, oraintxe poliki, hurrengo minututan aldatuko da. Bueno, hause datua eta Sara Gandara lankidea ere agurtu behar dugu, bera portu aldetik ibili da, protagonistak elkarrizketatzen, eta orain bere ontzitxoan da, gero ere protagonistak zuen ganatzeko. Egunon, Sara, zer moduz, nola aurkitu dituzu kirolariak gaurko honetan? Egunon, Mikel, Ibon ikusentzule, gogotsu aurkitu ditut, itxasoan, lerroan, danak elkarrekin lehiatzeko, ezta? Eta gerosiago entzungo ditugu, 10 aldera edo, kaialdean egin ditudan elkarrizketak, entrenatzaile batzuekin, atzoko hausnarketa ere egingo digute, edo nolare uretan gaude, beste behin ere, zeuek ondo aipatu bezala, metro erdinguruko olatua ditugu, nahiko bare dago, egia esango dizuet, nahiko bare, ez dago mugimendu askorik, eta badirudi ez dagoela arazorik arraunean egiteko, badirudi, gero badakizu hor daudela beste kontu batzuk, korronteak eta ikusiko dugu gaurko estropadak zer ematen duen. Beroketa ariketak egiten dabiltza hainbat eta hainbat traineru, eta gu hementxe gaude Itxas Dive Zierbenako urpekaritza klubeko zodiak honetan, eta atzo bezala hementxe egingo ditugu elkarrizketak txanda bakoitza bukatutakoan, beraz, gero hitza eskatuko dizuet. Ederki, mugitzen da pixka bat, nola ez itxasoa. Horixe izan behar nuen, askotan. Bare bai, baina begira, Sara dagoen ontzia bera, nola mugitzen zen? Olatu txiki hori izango dala. Gutxi behar duela, eta bestea, bakoitzak bere kaleti sartu beharko du. Bai, ez dalako guztiz erregularra, hemengo estropada eremua. Hasi eta buka bakoitzak bere kaletik, eta atzoko ekarriko dugu orain labur zuen pantailetara. Orioren erakustaldia, oso ondo irten, asmatu bide laburrenetik joateko, kriston sasoia erakutsi, ondo daude, eta irudi horiek ekarriko ditugu pantailetara, eta hor dago Oriotarren lehenengo kolpea. Albistea hori da, lidertzan 40 jardunaldi eman eta gero, lider aldaketa dugula Urdaiberen toki hori, orain Oriok hartu duela eta Gorka Aranberri irtengo dela lideraren elastikoarekin.
eta atzokoari buruz, seguru, Ibon Gaztañazpi, komentario asko, nik zenbat jende gaur ere bai galdetzen, zer hauek asmatu dute, nola, gauza asko interpretatu direnak eta beste batzuk haie bakarrik ezagutuko dituztenak. Ez hainbeste Oriok irabazi duelako, 6 favorito, 6 ontzia aipatzen genituen atzo, diferentziak dira harrigarriak. Atzo bitan irutan esan genuen, pasaden urtean 10 segundu azpitik 6 traineru sartu zirela, eta atzo Oriok bigarrenari 12 sartu zizkiola, eta besteak erramilete batean sartu ziren, bigarrena eta bosgarrenaren artean, 3 segundu azpitik. Barkatu Ibon, irudia omen dauzkagu, aurrera lankideok, irudi horiekin bagoaz. Eskerrik asko. Hasi eta bukarte. Bai, kontrareloja izan da, eta hasieratik gure lan aitea etorri geha, eta nik ez dakit sekula olako kontrarelogi ikin deten, baina eske paperen idatzi eta bezala eta zegu dana, eta nik uste izan dian aldek eta hori sekundarioa da, alde handik dira, importantia da gure alde esateko horrek, baina gehien bat gure lana azpimarratzet oso noa izan dalako eta ikaragarria izan dalako. Lehendabiziko bandera, zeuentzat posa erabatekoa da, ez da? Bai, pentsatu, Bermeo batei, 2016-tik lider dagoen ekipo batei, lidertzak endu jo aurrenengo estropan, behaien etxian esango nuke, eta gure terrenu ez toki baten, eta honek talde berri honi, kriston poza emango jo eta indarra, bihar beste badakau, hau ospatu, zelebratu, baina bihar beste badakau eta hasi bakarrikin dago. Gozatu Gorka. Eskerrik asko. Hazen nolako poza jaun Andreok, hor dira arraunlariak, Salzamendi ere hurbildu da, eta Arostegi jauna ere, klubeko ordezkaria, hementxe dugu. Gorka Aranberriren poza, mutil guztien poza, haundia atzo Oriotarrek egindakoa, baina hau liga da, erregulartasuna saritzen da, eta 20 saio egin behar dira, eta erregularrenak irabaziko du liga. Abantaila hartu du Oriok, puntotan eta psikologikoki ere bai, eta horrek balio handia izaten du hasiera honetan. Baina, gaur jarraipen emango diote haiek, eta aurkariek pixka bat erne ibili, eta hemen ondo moldatu gaurko estropada eremu honetan. Horari gara ikusten estropada eremua, 4 luze, 3 ziaboga, 3 itxasmila, eta Zierbenako kai handi eta eder honetan turistikoa bai, ikusten duzu hor barrukaldean, Zierbenaren nolabaite bihotz hori hor mantentzen da. Bare bateko portu zarra. Hori da, baina bestela Euskal Herriko portu garrantzitsua da hau, eta esan beharrik ez dago zenbat lan egin den hemen nolako nobedadeak eta egiten ari direnak. Etortzen garen bakoitzean, bada zerbait berria. Zerbait berria, eta hau oso esanguratxo hori, txentzai Mikel, zeinen garbi ikusten den, irudi geometriko horretan romboidea edo paralelopipedoa ez da gizar den, kontua da hor, zergatik bakoitza bere kaletik, lehenbiziko kaletik, laugarren gora gurutzatuko balu, lehenbiziko kalean doan ontziak, metro gutxiago egingo lituzkelako. Eta horregatik, araudiak behartzen du. Estropada eremuaren forma, errektangulu zuzen bat, ez denean, orduan, traineru bakoitzak bere kaletik sartu da. Bueno, zerkapena hor da, Oriok garaipen bat atzokoa eta 12 puntu, Santurtzi, Zierbena eta Hondarribia orezko txandan, eta bigarren txandan Urdaibei, Donostiarra, Ondarroa eta Kaiku, lehenengoan Kabo, Lekitxarra, San Pedro eta Astillero. Gogoratu baita ere patroien zailkapenean, CaixaBank sarian, Eneko Bilbao, Urdaibaiko patroiak 3 puntu dituela, berak eramango du CaixaBanken elastikoa, Arkaizte Diazek 2 puntu eta Lazkano, hemen herriko semeak Zierbenakoak, puntu bat atzo bilduta, eta beraz Eneko Bilbaok eramango du patroiriko honenaren elastikoa. Gogoratu, datorren astean emakumeak ere izango ditugula, orduan 11:00 hasiko da gure emanaldia, Santanderren izango da hori, Kaian, eta hemen dena martxan hasteko, ez dago eragozpenik, epaileak, aldarte honean, teknikariak, semaforoa ere, prest, hortxe da, eta gaur, bi semaforo izango dira, eta lerrokatutako irteeretan alde batetik arraunlariek ikusteko, lehen bi kalentzat bat, horrek 2 semaforo ditu, bata arraunlariei begira, eta beste bat, nolabait epaimaiari eta lehorrean diren ikusleei eta klubetako ordezkariei eta haientzat erreferentzia izateko. Eta atzo etzen arazorik izan, eta suposatzen dut, semaforoak 2 asteburu barru, Galiziatik pasatzen garenean, haientzat ere nobeda izango delako, baina handik aurrera ez da albistea izango, eta hori da
behar duguna. Hori, eta ez zait iruditzen, zorioneko semaforo honek inolako arazorik edo eman dezaken. Aurrera pausu bat, atzo adibidez kronometraia dela eta ez dela, zehaztasun horrek, hain segundu gutxitan, horren beste traineru sartu izanak, frogatzen du aurrera pausu teknologiko hauen garrantzia, ez da, Ibon? Hori da, argi eta garbi, horre kronometraian lehen, zalantza izaten zen, ea epaileek kronoari utxetik noiz abiatzen zen. Epaileak bandera goran zuenean edo beheran zuenean. Eta askotan epailearen oihu hori eta bandera geistea, etzen bat etortzen, euneneko iburuz ari gara, baina, ikusten ari gara estropadak ere, euneneko erabakitzen direla. Dire, hori da. Nik itxaso txarrarekin ikusi nahi dut, mugitzen azten denean eta bar, baina iruditzen zait, klaksonak, hori ongi entzuteko moduan, nahiko volumen badauka, nahiko zarata ateratzen du, hori arraunlariek ongi entzungo dutela. Polemika izango dugu, garbi dago noiz, lehenengo zigorra iristen denean. Orduan, epailaren bandera zein semaforoa, beti izango da, lehen bandera eta orain semaforoa istilu iturri, ez? Baina garbi dago, alde hortatik ez dela beste gora berarik, ez dela espero, eta hor duzue, epaileak, semaforoa eta irterarako pronto, oraindikan 3. kaletik joango diren lekitxarrak ez daude beste enparean. Fuerte, sal fuerte, Begira bandera bat eta kokatuko du. Bandera. Hau da, nire ustez, ikusi beharreko horrelako datuak, bandera geldik une honetan. Bueno, hor duzu irudia tantzan, gure telebistan bai, arraunlarientzat, orain ere bai. Bi argiak batera. Gero, ondo kokatuta ikusten dituztenean gorria. Horentxe. Argi gorria, bakarra jarriko da. Erne orain, eta argi berdearekin, danak lanera. Garai bateko konformidaderik eskatu behar. Bakoitzari, abisua eman, eta gero ja, aurrera edo atzera edo. Eta gero ja, bandera txuri ateratzen duenean lehorreko epaileak, orduan ja, argi gorria, eta 4 segundura, tak. Eta lehen urtera arte, epaileak, uretako epaileak, ontzi bakoitzaren izena konformidadea eskatzen zuen nola baita. Bueno, hasi direla, eta begira lehenengo albistea. Santiago López García de Vicuña, Astilleroko ontzian gaur patroi lanetan. 60 urte ditu. Eta hor da, patroi veteranoa. Ibilbide luzekoa, hau klu askotan ibilitakoa, Miguel. Bai. Bizkai aldean, Castroa bera. Andrea Gipuzkoarra. Bueno. Eta arraun giroan buru belarri posik izona. Eta zer, kosta inatzaizu erabaki hartzea eta bater ez. Eta sasoian bi aldaketa egin ditu gaur, bi eta patroia bera. Astillero Peña eta Álvaro Campuzano sartu ditu Miguel Ángel Ruiz. Gaur entrenatzailea bera, leku saldatuta. Bueno, eta Cabo da Cruz, Cabok ere 3 aldaketa, patroia, Leboran, Martin Leboran sartu du Ermoren tokian, eta Galiziatik etorritako gaztei, arrobiko 2 gazte, barrura. Bat estriborrean, Joaquin Abuin eta abizen bereko Daniel Abuin ere, barruan, 4. tostan, ea gaur, atzo lehenbiziko luzean kostazitzaien, ea zer erakusten duten. Arrobiko 11. Eta hemen lekitxarren artean 3 aldaketa, eta aipagarria Adrián Gómez, Castroko semea, Astilleron ibilitakoa, bera azaldu omentzen, klubera, esanaz aukerare bat, zatoz, saiatu, eta begira, saiatu eta gaur estropada eman dio. Estriborrean, erdiko tostan 4. alegia eta beste 2 aldaketa baborrean egin ditu, Osertzaldaik, 3. Patxi Bilbao lanerako, eta espaldako tosta baborrean berriz, Mikel Zubiaurre. Eta begira Cabo, ez dutzen irten da, nolabait gehiago direla erakusteko gogoarekin, ontzi bateko errenta hartuta. Eta hemen San Pedron aldaketa bat eta dantza pixka bat ere bai, mugimendu batzuk egin ditu, entrenatzaileak arrostegi. Eta mugimendu guztiak traineruaren aurreka aldean. Mikel Txintxurreta sartu du, babor espaldan, eta estriborrera Josu Periztain ekarri du, Urko Kortajanera berriz atzo espaldan zen estriborrean, gaur ostera ekarri, eta Akaitz Jauregi, gaur lehorrean,
estropadari begira. Mikel eta beste berezitasun bat, hemen estropada eremuaren formagatik, askotan, engainagarri gertatzen da, edo engainagarriago, telebistako planoa. Bueno, eta protagonista bat ere bai, kai aldean Zaragandarak elkarrizketatua, lankideok prest baldin badugu, goazen Arostegi jaunarekin, San Pedrotarren arraunlari eta entrenatzailea. Bera. Bueno, 200 metro. Esango digute lankideek, noiz dugun elkarrizketa hori prest, eta Kaboren abantaila aipagarri. Hortxe atzeko parte alde hortan ibiliko gehala, eta azkenen borroka ondila dakau, da, segi, ondo. Bai, bekaldeko azkenen gure problema ez da, baina, bekaldeko, aurrekaldeko goiek lehia ondila deke, hori joatzo destakatu intzun asko, beste danak 2 segundun tarten ibilizian, baina, guriakin eiko lana bazkau, eta guriai, aurre ateatze deun. Gure intentzioa da gehien bat mantentzia eta 2 atzen ustia. Momentun atzo bakarra utzi genuen, eta, izuntza hor dakau, 10garrena hor dakau gertu, baina, hasi bestik ez da egin hau, da, ikusiko dugu, Bai, 12 baja eukitugu, eta azkenen antzeman itea, bloke falta, eta dana. Baina, goguakin gaude, eta, ondo ateatzez eskigun gauza. Begira, ze diferentzia handiak, nik ez nuen horrelakorik espero, luze akar batean, begira Martin Leboran, bere mutilak animatzen, Kabo oso ondo, 5 segunduko errentarekin helduko da, eta Erne bigarren astillero da, eta asko sufritzen luze honetan Lekitzarra eta San Pedro Ibon. Biak hango kaletatik, argitatu horri. 3 eta 4. Lehen ere ipatu dugu, ura bera doa, horkanpo kaldean ere urain nahiko alasai, argi ziaboga, 4 eta 49 Kaboren denbora. Astillerok 5 gehiago, ia 6, 4:45, Lekitzarrentzat 4:57 eta 10 segundoko atzerapenarekin San Pedro lehenengo luzean. Diferentzia handia, ez duen horrelako espero. Eta San Pedrok ez zait iruditzen, ziaboga honegia egin duenik, hor beste segundoren bat, galdua izango du, txandakide guztiekin. Eta iruditzen zaite ikusleak jarraitu beharreko datua edo, eta datu hutsa da, ez baitakigu, 3. eta 4. kaletik, azkar galdu dutela denbora. Hemen Kaboko gorria. Goazen Galiziarrekin! ¡Pista! ¡Largo, el arco! ¡Vamos ahí, equipo! ¡Uy! ¡Piste! ¡Ay! ¡Sí, ahora! ¡Sí! ¡Dejale meter, ¡Amarramos la baixo! ¡Acaba! ¡Acaba! Benigno Lojo eta Diego Suárez erritmoa markatuz, ofizio ondo ezagutzen duten arraunlaria dira hemen, Arrobiko 11 gizon, hori atzo ere azpimarratu genuen, eta gaur ere bai, gaur Hondarribiak 10 ditu, oso hurbil, baina asteburuko 2 estropadetan, Arrobian sortutako arraunlari gehien uretan dituena, Galiziako trainerua da, eta Erne, Lekitzarrak sartu dira eta Astilleraren parera. Alderantzi San Pedro errekuperatu ezinik, eta psikologikoki hau oso gogorra izango da San Pedroko mutilentza. Gogorra eta San Pedro... Ikuspegi honetan ederki ikusten, nondi diren haien 4. kaletik. Urruti berak ere jakingo dute, hemen estorpa ere munetan, ikuspegiak asko aldatzen direla, eta hor oso ongi Kabo ikusten zen arraunen. Eta Astillero, lehenbiziko 7 minutuen, beste itxura bat erakusten atzokoarekin alderatuta. Barranka sobeto orain baino. Bai, hori ere bai. Oparian begira Lekitzarrak, hor da, Xaguaren agindutara hor dira. ¡Atzera, atzera! ¡Salta! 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 ¡Ahí va! ¡Salta! ¡Salta! Horrolatu txikia bada, oso exigentea, eman egin behar, eman da eman, olatu hori pixka bat laguntzeko. Baina Ziaboga egin dutenetik, begira, Ziabogan Astillerok Lekitzarrari 3 segunduko abantaila, eta orain 3 horiek jan, eta bat une honetan 2. Beraz, 5 segundu jan dizkio, luzerdi batean, nolabait esateko, asko da. Horre pixka bat bere kaletik ateratak gehiegi gabe. Astillero poparian erortzen ari da, begira, San Pedro eta Astilleraren artean orain 4 segundu.
Bai, baina Lekitarra San Pedrori denbora tartea zabalduz, Ziabogako denborak ibon, saiatuko gara hau ere ematen, ikusten duzuenan grafiko txiki horretan 50 metro balizara eta gero irteera. Hori neurtzen dugu, kabo izan da hor azkarren, baina, bueno, diferentziak ez dira, baina, segundu bat, 2 segundu, baina, hori beti. Baina pentsa, 3 segundu galdu ditu, Ziaboga ematen, San Pedrok, aurretik 50 metro horiek, eta ondorengo 50 metro, 100 metro horietan. Hala ere, bizirik dira, Bai. Astillero eta San Pedroren artean 3 segundu, oraindik bi Ziaboga falta dira, eta ibilbide luzea. Goazen Galiziarrekin. Acaba aquí ahora. ¡Vámonos! ¡Eso es, equipo, eso es! Gaur estropa oso azkarra izango da, ¡Una! ¡Edua! 8 minutu terdi eta baliza minutura. Horlako den bat. ¡Acaba ahora! 3 metro. Hemen da kabokoen ontzia. Aprobetxatu nahi izango dute Galiziarrek gaur saio on bat egin eta aldala bigarren txandara hurbiltzeko, ez da? Hor atzo Kaiku sartu zen, gaur bigarren txandara aritzeko, erlojupeko oso aipagarria egin zuten. Kaiku gozo ondo atzo. Eta Kabo eta Kaikuren artean ematen du hor egon daitekela bigarren txandan lehiatzeko buruka hori, ez da, Ibon? Atzo behar bada modu deigarrian, Kaboren lehenbiziko luzea izan zen oso ahula. Gero urrengo 15 minutuan Kaiku baino azkarra bebili zen. Estorpadak ez dira 3 luzetara jokatzen, 4 luzetara. Oazen itzultzakoekin! Abizua horrekalariari. ¡Salta, equipo, salta! ¡Hori atente, guazen! Nola bukatu, lehenbiziko txandakoak ere hori arraunketa, ¡Olatuaz, goiaz! Olatuaz, nahikoa esan digu. 3 traineruko errentarekin ekin dio Kabo. Hor dira lan erditan. Ziaboga ona. 9 eta 50. Gainerakoak. Lekitarrak ere. Hor dira Lekitarrak. 8 segunduko atzerapenarekin. Astillero eta orain San Pedro. Astillero 11ara. 9 eta 50 Kabo. Lekitarrak 9 eta 58. Astillero kamar 0 bat. San Pedro kamar 0 bost. Astilleroren Ziaboga gustatu zaite, Baina, irteera honetan segundu bat hurbildu da San Pedro. 2 segundu bakarri daude horbien artean. Ea orain, 3. da 4. kaletik, lehenbiziko 2 minutu terdian, luzerdi honetan zer gertatzen den, Lekitarra eta San Pedrorekin. Cabeza de bloque todos. Acaba. Acaba. Pista. Pista. Lekitarrak errekuperatu dira, Ea orain nola moldatzen diren, lehen luzea ez da ona izan haientzat. Baina orain bueltan, pauparian piztu dira, ea orain nola moldatzen diren. Astillerok ere errenta ona lortu du, aurrenengo luzean, ea orain. San Pedro ari da Astilleroren gainera etortzen, segundu bakarrera. Eta joera hori da, badirudi pixkanaka Astillero erortzen edo ari dela. Batzutan burua gauza bat agintzen dizu, baina gero gorputzak ezin erantzun, ez? Behin minutuak aurrera doazen neurrian, Ibon. Astilleroko bazekiten gaur irten behar zirela, baina austera. Irten bai, baina gero mantendu egin behar da erritmo hori da. Eta gauza bat atarikoan zera izaten da, aurreko txarlak eta abar, itzaldiak, baina gero hor 3. luzean, 11 minutu terdi, nekea eta abar. Begira, tarte gutxi, baina San Pedro Kaboren denboratan, baina segundu batean izan dira. Eta Ziabogak batuta, Kabok hor, Lekitarrei 2, Astillero eta San Pedrori 3. Eta hor, azkarri ikusten dugu, Kabok 2 segundo, bigarrengoari, Ziabogetan 2 segundo eta 3. Eta badirudi ez direla, trenerua da. Ziabogetan trenerua da hori. Ez hori bakarri, eta nola irtetzen zaren, ze abiaduratan irtetzen zaren horti. Eta bestea, Ziaboga ematen, azkar ateratzen baldin bazara, nekatu ere, gutxiago nekatzen da. Askotan, Ziaboga txar baten, ondoriorik larriena nire ustez izaten da, denbora galtzea, bai, baina gero, treneruak eratu ezkero, hori martxan jartzen, eta hori arrankatzen, hor, gastatzen diren indar horiek guztiak, argi, argi. Begira, Kabo, lehenengo Ziabogan 5 segundo, bigarrenari, orduan Astillero zen, gero 8 Lekitarrari, orain 10eko diferentzia da, Kabokoi buruz zalantza asko genituen.
Bueno, batzuk beste, batzuk baino gehiago. Baina talde fidagarria dira, lehiakorra dira. B11 Galizian oso ondo ibilitakoa da hango ligan. Honek gizon garrantzitsua joan eta hala ere nola erantzun. Beste maila bateko klub bat ikusten da hor, ez? Eta arrobitik atera dituzte, ekarri dituzte mutilak, eta hori ikusten da, hor arraun eskola badago, funtzionatzeko modu bat dago, eta ikusi besterik ez. Nola bukatzen arraunketa, Eta gero, klub honetan beste datu garrantzitsu bat baita ere, eta veteranoek elkartearekin duten leialtasun hori, eta 53 urtekin Carlos Manuel Cortés atzo barruan izan zen, ontzi erdian, gaur atxedena, gazte bat sartzeko. Ze aldarte ona dagoen haien artean, ez? Giro ona, nolabain mutila gaur ere, ontzia prestatzen posik, eta arraunean ondo. Bueno, eta horren astillero, alden neurrian hortzak estututa eusten, baina ezin hanka egin. Luze honetan eutxi egin dio San Pedro. Eta Lekitxarra eta San Pedroren artean 5 segundo. Hor kanpo kaldean ere haize gutxi, Gazala garbi ikusten da. Begira horra aurrean, zer ikusten zaion treniruari, garai bateko koaztaren marka, hori jartzen zuten garai batean, egurrezko ontziak zirenean, burnizko pieza bat jartzen zen, sendotzeko eta, bueno, askotan ibaian da zerbait joezkero, treniru ez txikitzeko, aurre ez txikitzeko. 4 segundo orain, Lekitxarra eta astillero San Pedroren artean. Atzean dau buruka, Begira esan du Goikoetxeak, lehen ere berdin pasada. Lekitxarrek gauza bat dute buruan orain haien alde. Etorri, bigarren luzean oso ondo etorri direla. Atzeko bi hoiek, Lekitxarrentzat, asteburu honetan, 13 urte pasata gero, honenen lehiara etorri, eta 2 egunetan, 2 traineru atzet ikustea, ja etxera posi joateko argudio eder bada. Bai, oso ona, 10. lirateke, zelkapenean. Oso luze arraunean kabo, Pasa eginda, Pasa eginda, pixkatxo bat, bai. 15-0-3. 15 minutura, Lekitxarrak Jaboga Peseak 13 segundutara kokatu ditu. Hortxe dira, 13-ra 15-0-3. Kabok, 15-16 Lekitxarrak. Eta Astillero eta San Pedro bata bestearen gaineari. Astillero 15-20, San Pedro 15-21 Ziabogan, eta Ziaboga ostean parean. Beste segundutxo bat jandio San Pedro, irteeran ematen du aurreki direla. Bai, eta Lekitxarrak San Pedro hori ere bai. Kanpoko bi Ziabogetan iruditzen zait, San Pedrok ez duela asmatu. Txarra eman gabe, bai, ez dela puntakoa izan. Kaboko gorriak nagusi. Honek asko balio du mutila hauentzat, eta pentsatu behar da gainera Galiziako ordezkari bakarrak direla. Galizian bertako ligan, oraindikan urrengo astera arte zai egon behar gara, meran izango da lehenengo estropada, ekainaren 29an, larunbatean, baina han aurkari maila handikoak izango dira, batipat gero playoffari begira. Bueno, Lekitxarrak orain 3. Ziabogan, segundu bat sartu dio, Kabori, San Pedro hori, Astillero 3. Zer da, beste 2 segundo San Pedro hori, bai. Orotara, txandako Ziabogetan, Kabok, Lekitxarrari bat, San Pedro hori 4, Astillero hori 5. Niri datu hauek ikeragarri interesgarriak iruditzen zaizkit, eta batez ere, entrenatzaileek eta aztertzeko begira zenbat segundo joaten zaigun, Norabideak ere metrotan, saiatuko gara urten datu hau ematen, luzez luze eta gero orotara, bukaerako ausdarketan eta begiratzeko, hor ez da diferentzia hundirik, metro baska, baina izango dira gero, ibilbide horietan, begira, Lekitxarrek egin dute ibilbide laburrena edo, hor patroi bakoitzak ikusi behar du, momentu oro, batzutan nola mugitu eta abar. Hobe da agian 2 metro gehiago egitea, baina gero olatuak hartu eta azkarrago etortzea. Begira, Astillero orain, Ez da erori Astillero, Ez. Ez denez erori. Horatu gaur, Astillero, Ikuña, patroi veteranoaren agindutara doan. Hor beste xetasun bat, hor txinta zuri bat ikusi diogu ontziari, ontzian nivelatzeko erabiltzen dena. Erritmoa gora,
Kaboren progresioa nabarmena da. Lehenengo luzean, 5 errenta bigarrenari. Urrengoan 8, hirugarren ziabogan 13. Orain 15. Hori izaten da seinalerik onena, eta atzo Kabok Lekitxarrari 8, San Pedrori 9, eta Astillerori asko, 19 zori. 36 paladatan, ikusi duzu edatua. Ze burruka Astillero eta San Pedroren artean. Zailkapeneko azken biak dira. Astillero gaur aurretik sartuko balitz, 3 punturekin biak, baina poxo horrekin esanaz, zu gaur azkena. Bai. Minutua esan du. Acaba! Señores, a Eduard, quiero todo, quiero todo. Hor bada, tupikin bada hor, Eta Kabokoen motivazioa garbi dago. Kabokoen buruan izango da ea bigarren txandan zein ehortzen den, krono hon bat egin eta ea gai garen urrengo asteburuan lehen txandan aritu beharrean Santanderren bigarren txandan jokatzea Astilleroren bandera. Hori da. Hemen Lekitxarra. Minutu bat. Atzera! Atake marcha! Txa! Diego, dano gora! Bat! Ataketik! Ubi, ba! Txa! Hori estropada bizitzea, Neugaz, patroiarekin. Hor robota bezala joan behar du, estropalariak. Patroiak agintzen duena, egin, pentsatu gabe. Pentsatu egin gabe. Sinesgarritasun hori irabazi duen patroi batek, hori lortzen du. Hori da. Segundo batean, argi San Pedro eta Astillero. Erne, San Pedro, Astillero, San Pedro. Begira Etxegoien. Hortxe laugarren kaletik estriborrera begiratuz. Non dira urkariak, non dira lehen kaleko urdinoiek. Horreinik ere luze, 38 pala, baina pila joanez. San Pedroren branka orain ematen du aurretik dela Astilleroren aurretik. Bueno, Kabo hemen da, jaun Andreo. Hor dira Kaboko gorriak. Nagusi, hasi eta buka. Lehen txanda honetan Petronor banderaren 36. edizioan. Oso ondo, bikainde Kabok, 19 eta 44. Lekitxarra bigarren. Bideo finitxak erabaki beharrote du hau. Atzetik dagoen burruka, Lekitxarra bai. 16 segundura. San Pedro, bigarren eta hirugarren eta laugarren Astillero. Zer den, estropadaren zati handienean Astillero ibili da pixka bat aurretik, baina azken txampa hortan ezin eutxi. Sartu egin dira San Pedrotarra. Beraz, Astillero bi egunetan txanda honetan behintzat azkena eta hala dirudi izan daitekela gero. Eta lortu dute eta zenbat balio duen bukaerako azken kolpe horrek San Pedrotarrentzat. Eta garaipena oso ona, garbia, Kabokoek eginikoa. Begira nola diren, San Pedroko mutilak, dena txikituta, lehertuta dena eman da. Eta Mikel baldintzak ere onak, baina 20 minututik behera, lehenbiziko txandan, argi, Gaur denborak baldintzak horrela jarraitzen badute, oso onak izan daitezke eta marka egitekoak. Bueno, Kabokoek egin dute, saio ederra, gauzak ongi joan dira haientzat, eta poliki Zara Gandara ikusten dugu hurbiltzen ari dela, eta ea baten bat bi hitz egiteko moduan den, mutil hauek eginiko estropada gaur, aipagarria izan baita, hauen buelta gustura egingo dute boiru aldera. Hemen denborak, 19, 44, Kabok, Lekitxarrak 16 segunduko galera izan du hor, 20-42, bideo finixa aztertu dute jadanik, San Pedrok 20-04-06, eta Astillerok 20-15, eta 80-16. Beraz, San Pedrok atzetik aurrerakoa egin du, eta lortu du Astillero gainditzea. Eta azkenean, Lekitxarra eta San Pedroren artean, 3 segundu pasatxo, ziabogan joan zaizkionak San Pedro. Bueno, Zara, prest baldin bazaude protagonistarekin, eskatu hitza nahi duzunean. Martin Leboran, hemen txenago, Kabotarren patroiarekin, parabéns. Gracias. Bueno, ¿cómo ha ido la regata? Bien, dentro de lo esperado, nos salió una buena regata. Lo planeado sería intentar salir delante y aguantarnos nuestra remada. Y ahora esperar, muy contentos todos, la verdad. Y ahora a ver. Aguantar y aumentando la distancia con respecto a los rivales largo a largo, Sí, a ver, nosotros es lo que intentamos siempre, hay que intentar
ir a más, si no en un momento si te sale algo mal te pueden recortar y poco a poco aguantando y estos que son unos fenómenos. Único representante gallego, ¿qué objetivos tiene Cabo para esta temporada? Pues la permanencia, intentar si podemos estar en la segunda tanda y luego la concha, entrar en la concha y hasta ahí. Pues eskerrik asko, gracias, a disfrutar. Gracias a vosotros. Zorionak Kabokoei, iragarkietaragoaz eta merkatala aholkuen ostean bigarren txanda, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Ondarroa. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Petronor Banderaren 36. edizioa, begira, denbora Kabok 1954, Lekitxarra bigarren 16, San Pedro 19, Astillero 26. Ziabogetan, Orotara azkarrena, Kabo hori zor markatuta duzue, Lekitxarrari segundu bat, San Pedro 4, Astillero 5. Eta egindako metrotan, Lekitxarrek, begira, metro gutxiago eginda, hortxe abildadea, baina datu hori, 5.556 egin behar dira, eta hor, 3.000 eta piko luze bat faltatzen, hor gehiketan. Hori da. Bestela, bestela. azerretuko dira, bizkorrazko beste dena. Bueno, guazen orain bigarren txandarekin, itxasoa ikusten duzue, baina ez du aparteko indarrik, periodo laburreko olatu txikiak utxaren urrengoa. Badira, Lekitxarrek jakin dute momentu batean hori aprobetxatzen, baina ez hain eraginkorra ibon. Eta haizeare gutxi mugitu da, hilberan gaude eta ez zait iruditzen gaur parteko meteorologia lanetan sartuko naiz, baina horrelako aldaketarik izango dugunik. Bueno, bigarren txanda, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Ondarroa, berehala hasiko da txanda, eta orain Iñaki Errastiren hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Ondarrutarren entrenatzailea eta arraunlaria. Bai, oso gustoa. Piskat, bigarren gozatin jetxin ginen piskat, baina estropa erdin horre ginen, tanda borrokatzen, da, bai, gustoa. Bueno, Bandere, hoi gehiagi izan dezula hor. Baina, bueno, bigarren gotxandan aberen tanda peleatzia dakaun, da, hoi izango gure helburua. Gu Banderetako urruti gaude. Bai, hoi da, bigarren gotxandan hor, inungo arazoi gabe egon, da, saiatu aldan da gerrik egin ematia, eta hor mantentzia behintzat. Bueno, itxura itxaso ona daula emateu, eta bueno, gaur de emateko egongoa, eman, batio kontua, guk gaur aldaketa desente ingo ditugu, eta jendian freskura aprobetxatzen. Rotazioak eta freskotasuna, eta gaur batioak, ez dagoelako itxasoa hemen olatuen lehia hortan zuku ateratzeko, nik uste hausnarketa egokia, nola ez errazti. 7 aldaketa egin ditu, Nahiko esan du fresko, baindar freskoa sartu du bai. Badu, eta aukera? Bai. Eta gero, Sara galdetu dionean Banderak 6 irriparre atera zaio, irrifarre esan ez bezala. Hori gehitxo eskate izango da guretzako. Bueno, semaforoa dantzan. Bandera txuria, horrek esan nahi du berehala, semaforoa gorrituko dala. Hor da, eta berdea ere bai. Bueno, arazori gabe, eta postenga. Hor da irtera. Bueno, ikusiko dugu, momentuz, hemen Donostiarra, Urdaibai, Ondarrutarren erantzuna, Kaiku, ea ze gertatzen den. Oso txanda polita, mamitsua, askotan gertatuko da. Ia astero. Lasai ederrean Bandera hemen egon daiteke. Hemen Donostiarra eta beste ezaugarrien artean irtera oso onak egiten dituen enbarkazioa ontzia. Gaur bi aldaketa egin da. Bat horrean Jose Leiba sartu da, Xabat Pastor zenatzo, espalda horrean eta gerrian Aritz Etxebeste Gildoko semea eta Ibon Arrieta lehorrean geratu dena. Kaiku, segundu bateko atzerapenarekin eta beste hirurak pare-parean dira. Hor Donostiarrak eta hemen Kaiku bigarren kaletik. Carlos Rodríguez prestatzaile eta gaur Vicente Carpintero patroi lanetan. Bai jauna, hortxe Carpintero atzeko txopan estropada ere mua oso ongi ezagutzen du, hemen zierben aritutakoa da. Begira, makurtuta da horrek esan nahi du, haize pikin bat egongo dela, bi aldaketa egin ditu gaur Carlos Rodríguez batetik,
aurrekalaria, Brankari Inigo Sánchez, sartu du, eta Xavier Mielgo berriz, 3. tostan, eta horretarako Pablo Miranda, mazta tostara ekarri du, beti ere Baborrean. Eta posik izango dira, atzo Kaiku sendo bat ikusi genuelako erlojupekoan Bilbon. Bueno, bi favoritoak Donostiarra eta Urdaibai, ligako erregea, gogoratu, atzo, bigarren izateko ez zuen asko behar, baina horrela da zelkapena, oso estua, eta begira nola joan ziren 5. postura, hemen dira Urdaibaiko gizonak, Eneko Bilbao berriro patroilanetan, elastikoarekin, CaixaBank sariari begira lidertzan direlako, eta Bermeotarren artean, aldaketak espero genituen, nola espa, gizon garrantzitsua ditu, besteak beste, biudez indartsua, barura sartu du gaur. Bai jauna, aldaketak 3. tostan, bi Galizia sartu ditu, Baborrean Sebastian Azerbi, eta Oskar Biudez berriz Estriborrean, eta lehorrean geratu dira, Jon Urreizti, eta horretarako Iban Martinez ekarri du, 2. tostara, eta Jon Untzaga Babor espaldara ekarri du. Carlos Palazuelos gaur, aurrekalari lanek. Eta Donostiarra eta Urdaibai parean, eta Erne ondarrutarrak ere hurbil dira, eta segundu batera, Kaikuk 3 galdu ditu jadanik, eta Antigoako aman, erraztik esan bezala, gaur 7 aldaketa. Bai jauna, Estriborrean 4 aldaketa. Eneko Azkorete, hanketik, 2. tostan Erlantzegia. Eta 3. Iban Berdugo. Jon Iriondo 5. ekarri du, eta atzo jai egin zuen Erraztibera, bere ohiko tostan alegia, gerri-gerrian. Eta Baborrean berriz, Asier Peña, Beñata Praiz, eta Gorka Galtzagorta gaur arraunean ari direnak. Atzo ere irtera oso egin zuen Antiguako amak, Bai. Bueno, estropada hemen da, estropada bete-betea, Donostiarra eta Urdaibai, esfortzurako, patioak asaltzeko dago, dudari gabe gaurko estropada ere Buaibon. Bai, eta gero bestea Miguel Marja, 19 minutu eta 24 segunduan, orain Merkezurreko kontuak egingo ditut, Kabok, 19 minutu eta 54 segundo. Atzo garaileak, 43 segundo, atera zizkion Kabori. Eta kaldera da, baldintza galdatzen ez badira, marka hautsiko aldute? Nik baietz uste dut. Ez dira urruti biliko. Nik baietz uste dut. Bueno, lehenengo aldiz, apurtu daba Donostiarra eta Urdaibairen arteko oreka hori, segundutxo bat Donostiarren alde, baina Bermeotarrak ere hortxe dira Ondarroa 3. Eta Kaiku, nahiko hurbil, hasiera honetan 4 minutuko lan egin dute. Kaiku oso ongi, Kaiku oso ongi, 3 treneru hauekin, Donostiarrarekin, Olearrarekin, 3 segundo treneru bat bakarrik alduta, Kaiku batentzat oso ona iruditzen. Kabo, Urdaibairen denboratan, Kabo aurreko txandako garailea, orain, datuak gurutzatuta, Urdaibairen denboratan. Hori oso datu adierazgarria izan daiteke, gaurkoari begira. Zaindu beharrekoa, dudari gara. Laizer dira, balizan. Ondarroko aurrekalaria prest. 3 prest. Argizia bogar. 49 hor da, Kaboren datua. Torrekoa 2. Urdaibai pasatxo. 48. Urdaibairentzat ere 48koa markatu dute. Ondarrutarrentzat 450, Kabo baino bat gehiago, Kaikurentzat 450 baita ere, eta maniobra ostean, Donostiarra Urdaibai, Donostiarra parean, Kaiku segundu batera, Ondarroa bira. Esan nahi du, Kaiku ziaboga egin eta irtera hortan, oso ondo moldatu dela, eta olatu txikiren bat seguruenik harrapatuko zutela Ibon. Eta Urdaibai bera ere bai, maniobra pixka bat zabaldut eritu zait, baina azkarratereak izango dira. Begira Kaiku, 6. minutura bagoaz, eta 2 segundo bakarri galduta. Donostiarra eta Urdaibairekin. Begira, ziaboga egiterako garaian, orain arte lanean 8 izan ditugu lehen ziaboga egiten da, onena, Kaiku. Ikusten da. Lehen luzeko metroak ere, hor dituzte. Bueno, diferentziak hor dira. Donostiarra, Urdaibai, Kaiku bira eta Ondarroa orain pixka bat sufritzen, ezta? Hala ematen du, orain arteko unerik kritikoena, Ondarrutarrentzat, ea nola erantzuten diote. Nola bukatu Donostiarrek, begira entik Alberdi eta Beñat Izagirre. Segitzeko, gainean doala dio, Gainean doala dio.
patroiak. Kaiku, ze ondo, jaun Andreo. Bueno, esan dugu lehen, Karpintero hemen jardundakoa, zenbat buelta, zenbat entrenamentu hemen. Hemen. Ara. Baina laguntzeko ez da izan, Ez. Palari begiratu gabe toa hendik Alberdi, konfiantzarekin, hainbeste eskarmentu handia duelako, eta arraun egintzaio trabatu. Patroiak eta nola esaten da, garbi mutilak, garbi ateratzeko. Eta hor, hor gera, pala atera zinik geratu da, eta bera segituan keinoarekin konturatu, haien zer egin dira, segituan konpondu. Bueno, hortxe dira, segundo batean, Kaiku Donostiarra, Urdaibai, Ondarrutarrak, Laura, ze irudia orain dana batera, Oso ona. Alberdiren hori txarra izaten da, treneruak balantza egiten badu, eta olatuan doanean, Mikel. Horrexegatik bakarrik, arraunlari bat, horrela pala garbi atera ez, eta askotan, treneruak balantza egin, eta olatua galdu. Bueno, buruan sartu dira berriz Donostiarra. Eta ze ondo Kaiku, Bai, hauko zulotik kendu diazo. Hauxe bai, nik uste dut, inork. Kaikukoak behar bada bai, espero ez genuen. Hauxe, Zortzigarren minutu dagoaz, Donostiarraren gandik 2 segundora, eta Urdaibairekin, gerran, mokoka. Donostiarra eta Kaiku. 2 segundu, Urdaibai ere 2 segundura. Hemen Bermeotarra. Argi Ondarroa, Argi Ondarroaren txatau, orain arteko unerik kritikoena izan daiteke. Este gainerako 3 txandakirekin, 2 traineru galduta. Erlantzi, Larreñagak, Ondarroko patroiak Erlantzi agindua. Nolabait hautsi ezinik edo, bere maila horretara heldu ezinik edo ematen du. Hemen Donostiarra. Eharra, ekipo! Eharra! Segi gainean! Ze konfiantza patroiak, Eharra esan eta arraunlariek ere patroia horrela ikusten dutenean. Piztu egiten dira. Bai. Bueno, luzea gobernatu dute, Kaikuk orain segundutxo galdu du, baina estropada erdi hau, benetan, zoriontzeko moduko. Ondarrutarrak, 4. kale hartatik sufritzen, San Pedrok ere lanak izan ditu handik, ea gero 4. kaletik Zierben arituko da, horrezko txanda. Hori 3. Santurtzi 2. eta Hondarribia lehenbizikotik. Ea ziabogak. Hor da Donosti. Oso ongi Donostiarra istutik, ateratzen. 9:50, Donostiarrak, Orain bai tarte handia. Urdaibai 2, Kaiku 3, Ondarrutarrak 8. Eta lan erditan, txanda honetako azkena Ondarroa, 9:57 kronoarekin, aurreko txandako azkarrena baino hobeto, Kabori 3 segundu. Beraz, 2. txandako Laurak, aurrekoak baino azkarrago. Aurretik, bai. Begira albistea. Ez du gezurrik esan, Ez. Egi hutsa. Beraiek ere badakite, Beste detalia. Denak xili. Portura ipatzen dugu, baina ala behar du. Saltale! Hanketik aipatu ditugu, Peñat Izagirre, eta Endika Alberdi. Izagirre iaz, Urdaibain ibili zen, eta Alberdik Orion egin ditu azkeneko urteak. Iaz ez, Bigarren Ziabogako denbora, 50 metro lehenago, Ziaboga, eta 50 metroko lana irtera, eta segundu bateko koskatxoan, Eta orain arte. Kampoan, eta orain arteko aztertuta, zan nahi nun kampoan koska gehiago izan dela. Bueno, eta Donostiarrak tartea zabaltzen ari dira, Urdaibai 4, Kaiku 5, Ondarroa 9,
Urdaibai eta Kaikuren artean segundu bateko tarte izan behar genuenik orain, zeinek esan behar zuen, gaurko estropada aurretik? Eta begira, Urazala hor aizeuneren bat edo harrapatu izango dute. Bai, begira zeak ere. Horre iluntzen denean, pixka bat, horrek izan nahi du, gutxi behar du, eta Urazalean antzematen da. Urazala ez dagoela ispilua bezala. Begira konparaketan, Donostiarra, Ondarrutarak 10 lirateke, Urdaibai 4, Kaiku 6, Ondarro 10 eta Kabo 13. Ea nola erantzuten duen, noan, Urdaibai, goera komprometitu honen aurrean. Bueno, segundo. Donostiarrak atzo 6 izan ziren, eta haientzat gaur Urdaibairen aurretik bukatzea oso albiste garrantzitsua litzateke. Eta lehen aipautakoa, une komprometitua edo, kudeatzeko erreza ez, Urdaibairentzat. Bigarren txandan, orezko txandatik kanpo, Donostiarra segunda aurretik. Eta gora begiratu eta Kaiku ere hortxe. Zelkapen nagusiari begira atzo puntu garrantzitsu batzu joan ziren, eta horren estropada doan bezala, gaur ere hori gertatzeko arriskua dago, eta asko da hori. Ligaren bila doan batentzat, asteburu batean 4-6 puntu galtzea, edo 8 batedaki, asko da. Beste talea, Miguel, hor babeslegei osartzeko. Tokiri bat daukate, Donostiarre. Bat, diru lau, diru zorro ederren batekin, baldin badator, egingo diote, 8 baborrean bintzat, 8 zenbatu ditut. Hor Bermeotarrak 5 segundora, Ondarrutarrak 11 laugarren kaletik, eta konparaketan Ondarroa eta Kaboren artean, txanda honetako apalena Ondarroa da, 5 segundu Ondarrutarrak Kabo baino bizkorrago, eta goazen torrekua ontzira. Vamos a meter. Marrekoa. Ai, 6 Urdaibai. Iru. Lau. 5. 6. Zazpi. 8. Enorme. Sigue. Hori askotan egiten dute patroiak. 10 askatu eta azkeneko palada edo biak kontatu gabe utzi. Segida pixka bat emateko. Bi traineru, ez da broma, hirugarren luzea ja bukatzen ari dira. Eta Urdaibai 2 traineru, Kaikuri 3, Ondarrutarrei 4. Gaur 15, nekeition gogoan dut, hirugarren luzean olakoa egin zuten, beste balditza batzuetan. Beste balditza kaskarragotan dudari. Eta bestea, lehen ere aipatu dugu baino. Bandera non egon daitekeen, ez da jakiten hemen. Espiko hori larri nagada. Orain badirudi, Ondarroa, aukerak izan ditzakela Kaikuri aurre hartzeko. Luze honetan, Donostiarrek Bermeotarrei 4 segundo. Bigarren Ziabogan 2 tartea zen, da orain maniobra aurretik 6, orain 5 jetxi da. Ea, Kabok 15-0 markatu du hor, 14-46 Donostiarrentzat. Ea Ziabogak. Urdaibai eta Kaikuren artean 4 segundo. Urdaibai denbora 14 eta 51. Kaikuren 14 eta 56, Ondarrutarren 15-0-0, Kabok 15-0 markatu du hor, eta Ziaboga ostean segundutxo bat jandio Urdaibaik Donostiarrari. Urdaibaik aukerak izan ditzake. Gero bukaeran esprina jotzeko beharko luke orain sartu, traineru erdira edo. Urdaibaiko patroia da hori, orain bai, orain dituten dugu. Eneko bilo berreakzio bat eskatzen. Bai. Hor zikinunea begira, zikinunea. Bai, ontzia dantzan. Bai. Hor Bizkaitarra, Karpinteroren agindutara, aizea ere. Bai. Urazalean gehiegi gabe, baina hor, Mikel garbi ikusten da hemendik. Beltzunea. Beltzunea iluna hori. Bai. Guk geure komentarista postuan ere atzematen dugu. Bai. Izia mugitzen. 10 kilometroko abiadura oraintxe, Postuak nahiko finkatuak daude, Donostiarrak Urdaibai 4, begira Ziaboako datoa, konparaketa eginda, Donostiarra azpikaldean
Zanperori 3, Astillerori 4, txanda ezberdinekoa dira, helburu ezberdinekin. Zairudi honetan zenin garbi komentatzen genuena, uraren kolorea, urazalaren kolorea. Hori arrantzalen artean da, arte bada. Eta horrelako bista ona duten marinelak arrantzaleak behar dira. Eusten ari da orain Donostiko kuadrilla, errentan mantentzen. Kaiku pixka bat erori da. Baina Urdaibai jotzen, Treñeru terdira edo. Erne, Ondarroa eta Kaboren artean segundu bakarra Ondarrutarren alde. Beti komentatzen dugu nola amaitzen dituzten estropada Kaboko gorriek eta haientzat hori garrantzitsua litzateke. Goazen Donostiarrekin! Todos! ¡Va! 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 ¡Segi! ¡Segi gatia! Anozanbela. ¡Segi gatia! Denboraldi aurrean ondo dabilenak eta sentsazio onoiek eskaintzen dituen kuadrillak gero normalean hasten denean lehiaketa ere azaltzen du hori. Azaltzen du. Eta gero ikusten ari gara lehiaketa gero eta lehenago azten da treneruak ekainerako puntuan daude eta neguko testetan ere bai, han jendea prestatuta eta jotzera joaten da, eta neurtzera eta albokoa ikustera. Orain bai, haizeak gora orain. Eneko Bilbaok erreakzio bat eskatu du, baina ez du ematen gaur finegi datorrenik Urdaibai finegi diogu, ikusita ontzi honek zen maila eman duen azken urte hauetan. 3 liga irabazi ditu, bata bestearen atzetik. Segitzeko dio Arkaiz Diezek. Orain haizeak baditu di, aldatzeko joera duela, hau banderari begira, argi, lehenbiziko piluzeak, hauek kalmaldian edo lehunaldian egin baina Lehun. Begira, Donostiarrek, 6 segundo orain Bermeotarrei. Laura hurbildu da, baina orain olatu txorren batekin edo. Donostiarra ikusi ditugu, dagoeneko erritmo altxata, eta Urdaibai ere bai. Eta Ondarroa orain Kabo baino 2 bizkorrago. Bakoitza bere kaletik, non datorren? Derrigortuta, gogoratu ikusentzuleok, estropadaren moren berezitasunak girela eta agindu hori dutela guztiek. Bete beharrekoa. Argi kronoa. Etxetxoa, Bai, hemen txanda bota dutenetik aldatu egin baita. Bai. Kera garrizko aldaketa ez. Txanda erdia ondo aprobetxatu dute. Baina txanda hau azkarrago izateko, bai. Eta orain dagoen haizea apurtxo hori ere laguntzeko dute. Bai, orain txatera zaie. Eta hori izan da, goraipatu Donostiarren estropa. Haundia. Hor dator korrekua bigarrena. Donostiarrentzat jaun Andreok Petronor banderari dagokion bigarren txanda. Markaren denbora ikusi dugune batez, eta Donostiarrek 19 eta 29. Ona estropa da. Bai Urdaibai orain bigarren, ia 6 segundora 5 eta 78. Hortxe da Kaiku 11 segundora. Eta Ondarrutarren 4. kaletik, Antiguako Ama, bai orantxe, 21 segundora. Eta zailkapenean, txanda honetako 4 traineruak, lehen txandakoak baino, bizkorrago, begira bainat, Izagirre. Ekea, Alegina, 19 eta 29, Donostiarrak, Urdaibaik 19 eta 35, begira Izea, 6,9, pixka bat gora, biankekoen arteko besarka da, eta posik dira hauek egindako alegin handi horrekin. 5 segundo Donostiarrak Urdaibairi, Kaiku 12 eta Ondarrutarrak 21. Eta horrezko txandako entzate referentzia Donostiarren markatu dute 19 eta 29. Krono polita da, marka hemen 19 eta 24 da, eta marka baino 5 segundo, ez da ezer. Donostiarrek atzo nik usteten norabideekin eta ez dakit asmatute zuten txandarik onena ere ez zuten izan baldintzari dagokionez. Baina ni makazaga banitzake, Igor oraindik ez niek esango mutilei lehorrera joateko. Ez dira urruti joango. Ez. Aurrera zara, pres baldin mazarete edo. Bai, Arkaiz dia daukat hemen. Bueno, zorionak. Bai, eskerrik asko.
Kontaiazu, nola junda estropada lehen da biziko kale horretatik? Egia esan, estropada gogorra ez, bakigu hemen boienetan filazioa ez dela zuzena eta orduan pixkat perspektiba gainetik digula. Eta, bueno, entrenatzaia piganikotik erreferentzik ematen jutzaizkigu. Eta ikusi estropada buru non gala, liastuan Urdaibaiekin eta ondo oso pozik. Badago ematen duena bezain barea? Bai, egia esan oso nago, baina ematu pixkat igual leizte pixka bat altxatu gala kanpo aldean ez. Baina egia esan arraunien iteko ez dago aitzakirik eta oso nago bai. Bueno, Urdaibai bezalako aurkari bat atzean ustea handia da ez? Bai, guretzat kriston motivazioa, kriston poza eman dugu, trailero barrun eta bai, oso pozik gaude, oso pozik gaude. Bueno, favoritoen artean zaudete aurten, banderen lehia horretan, non egon nahi du donostiarrak? Bueno, egia esan estropa jungo gara ez. Estatxa hartzen du bakoitzen gutzat aukera bada, talde handi hauekin lehiatzeko, eta guzaituko gara bintzat aurpegia ematen, eta gerra pixat ematen. Zorionak, eskerrik asko Arkadi. Zoriona Donostiarrei, Ordaien denbora 19:29 iragarkien ostean, Ohorezko txandan lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Zierbena. Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Donostiarrena da erreferentzia, bitxanda jokatu dira, Petronor banderaren 36. edizioa hemen Zierbenako herrian, eta Euskolabel ligari dagokion bigarren jardunaldia da. Eta Donostiarrek 19, 29, 34 denbora markatu dute, orain Ohorezko txandakoak prest eta bagoaz protagonistarekin, Juan Zunzunegirekin etxeko arraulari eta entrenatzailea. Sí, eso ya se ve en invierno, estáis con los cambios todos los días, todas las entrevistas con lo mismo y yo creo que es un tema que se tuvo que hablar en octubre, noviembre, hasta diciembre es un buen tema de conversación, pero desde Navidades, digamos, empieza una nueva temporada, en invierno se ganó el Campeonato de Euskadi larga distancia, estábamos ahí y se sigue con lo mismo, pues ayer también demostramos que estamos pues a un nivel como el año pasado, que somos competitivos y vamos a trabajar para seguir siéndolo. No, a ver, si me sorprendió algo fue un poquito la diferencia que marcó Orio y igual que Donostiarra se contaba aunque estuviera más cerca por tiempos. Por puestos está claro que sabíamos que, como se vio, puedes hacer un segundo como un quinto y son puntos que se te van, pero estamos todos en la pelea y según la regata pues cambiará un poco el orden, pero digamos que la dinámica parece que va a ser esa. Juan Zunzunegiren azalpenak, eta argi dago gora berak aspaldi astu zituela eta hau bere taldearekin lanean ari da eta gogotik ari da, laugarren kalea egokitu zaio, beste 3 jarri dira epaileen agindutara eta oraintxe doaz poliki-poliki Zierbenakoak. Lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Zierbena. Bi iruzkil Mikel, iruditzen zait aurreko pitxandetan, datu utxak dira, lehenbiziko pikaletatik, hobeto ebili direla, batetik Astileroetakao, gero Donostia, bigarren kaletik joan dena, eta bigarren txandan, haizeak, altxabai, orain, egon kortu edo gora ez du egin progresio berean. Une honetan 4 kilometroko abiadura du, anemometroak ematen digun datua da hori, ea ba. Semaforo keiukaria dugu une honetan, ikusten duzuenez, bai eskuineko lehioan da baita ere goian, kronoaren parean. Ikuste... Santurtzi pixkat atzera xeago? Bai, eta Zierbena pixkate aurrera xeago. Seguro esan diola epaileak ez tiratzeko, eta berak astindu egin du zoka. Laugarren baliz hori ez dakip, Bai. Erne, haitu zure esan duen, atzeraka ez, beti aurrerak. Zierbenari, atzera egiteko baina... Ziatzeko agindua. Estatxari tiraka ez da, ari patroia. Ez baina, epailari kasu indarko dio ba. Zierbenari berriz, abisua, lehorretik. Baliza dago, metror diren bat edo, aurreratuagoa. Bueno, hor nun baitez. Bandera txuria gora. Semaforo gorria hortxe duzu piztuta Erne. Eta aldaketa.
Araudiak dio, bait, gorria jartzen denean, epaileak erabakiko duela. Erlojupekoan bai 5 segundo, baina hemen ez. Ez da derrigorrezkoa. Bueno, ba, irten dira, hortxe ditugu. Ea ba, Hondarribiak segundutxo bat. Urio, baten du, hasiera honetan pixka bat atzerasiago edo geratu dela, ez, Ibon? Hala ematen du, GPS-ari jaramon eginez gero behintzat, hala ematen du. Geu begiratuta ere, ematen du Zierben laugarren kaletik pixkat bizkorrago irten ote. Bueno, bazen aurkezpenekin, Hondarribiari dagokionez, Orbañanosen taldean lau aldaketa. 3 baborrean 3. tostan Xavier Velasco, 5. Iñaki González eta babor espaldan Gorka Egiazu Arraunean. Eta estriborrean bakarra erdi-erdian Endika López, bertiz bereteranoak atzo utzitako tostan. Bueno, hori hor sartu da beste ontziekin batera, Hondarribia branka aurretik duela, Zierbena orain pixka bat atzeratuta 2 segunduko galera une batez, hortxe dira, parean. Eta hemen Santurtziarrak, Lujanbio hortxe patroilanetan eta aldaketa asko dozen erdi bat, Ibon. 6, aurten hori ere badu Iker Zabalak. Errotazioak egiteko aukera estriborrean 3. Estriborranketik Mikel Pedrosa Arrobikoa. Efren Sánchez, 4. eta espaldan Moises González, Elantxobeko semea. Baborrean berriz, Beñat Astelarra veteranoa. Hanketik 3. tostan Fernando Ruiz, iaz hementxe Zierbenan aritu zen mutila, eta baborrean 5. tostan Gorka Ribero. Bai, eta ipagarria, 2 hankekoak aldatu dituela. Pedrosa eta Astelarra dira gaur hankekoak sotera. Bueno, eta guazen hori jotarrekin, atzo erakustaldia eman eta gero, gaur Salsamendik 2 gizon aldatu ditu. Estriborrean Alexander Esteban, 4. tostan. Atzo Odei Arrizabalaga aritu zen horretantxe. Eta baborrean berriz, Pol Galdiz, Getxostarra, Lanerako eta Ibe González lehorrean geratu. Aipatu behar dugu, Kepa Arrizabalaga, 2 hartuta duela. Jaune, lan istribua. Ea, lehen bailen hemen ikusi dugu. Pare bat astean edo Arraunean aritzeko pronto. Hondarribia eta Orio parean, segundu batera Zierbena eta Santurtzi. Hemen Zierbena, Borja Gomez gaur patroilanetan, eta hortaz aparte beste 4 gizon ere aldatu ditu Zunzunegi. Hori da, dantza ondi zamarra, estriborrean esate baterako. Jaime Ríos veteranoa sartu da 3. eta horretarako Jose Angel Gartzia 2. tostara ekarri, eta Iker Pascual gaur estriborrean hanketik da. Eta baborrean 3 aldaketa, Gari Lopetegi 2. tostan, 5. Daniel González, eta babor espaldan berriz, Endika Moran, Arrobikoa. Bueno, Hondarribia indartxu hasi da, Zierbenaren gogotxu, segundu batean ditugu laurak, Begira, Borja Gomez. Estropa dago. Oazen etxekoekin. ¡Tremenda, chavales! ¡Sigue grande! Endika, calma, estírala. Ahí navega hacia afuera. ¡Sigue! ¡Sigue, vamos! ¡Suelto, Jaime! Iker Pascual hanketik. Pekatuan harrapatu dugu, baborrera begiratu. Ofizia erki menperatzen du, begira hor, ikuspegi honetan Oriotarren branka, Hor dala, hor direla. Hemen arrolariari keragarri engainatzen dio, bertako enfilazioak, Asko eta asko. Morratzen nago ikusteko, Mikel, lehenbiziko Ziegoako denbora, konparaketa egiteko, Donostiarraren denborarekin. 4:48, Donostiarra eta Urdaiberentzat izan da hori kronoa, ea orain. Haze irudia, Konparaketan, Donostiarra baino segundu bat bizkorrago doaz. Bueno, haizeak altxa baldin badu hemen, nekezago joan beharko lukete, ez da txarra datua, 3. txandako ontzientzat. Haizea, 11 kilometroko abiaduran orain, ematen du, tarteka ufadatxo batzu sartzen direla, eta hor, kanpokalde hori pixkan nazten dutela, Ibon? Hori da, eta ufada horiek trenerua kanporantz edo barrurantz harrapatzen duten horri izaten da, horregoten da ezberdintasun. Hondarribia aurretik, Listo, altxerri, Orion. Orain hontan esan behar dugu, aurreko txandetan 4. kaletik joan direnek ez dutela asmatu, eta Zierbena... Hori horretik, GPS-aren datu etzen zuzena. 4:47. Etzen zuzena. Segunduren bat aurretik. 4:47. Donostiarren denbora ere segundu batean hobetu dute.
4:48 Donostiarrak, Zierbenak eta Urdaibai. Gero Kabori 4:49 hartu diote eta Hondarribiri 4:50. Eta maniobra ostean orain, ze gertatu den hor, Hondarribia aurretik joan da, Zierbena ere bai, eta orain, maniobra ostean, Orio eta Santurtzi buruan dira, Zierbena bira, Hondarribia laura. Hondarribiak, estropada buruan joatetik, 3-4 segundu, 40 segunduan galdu ditu. Bueno, berehala ikusiko ditugu, ontzien arteko erreferentzia horiek. Orio, estropadaren buruan legoke une honetan, aurreko txandan garaini izandako Donostiarra baino, 2 segundu bizkorrago, eta Santurtzi ere hortxe. Eta poparean joera da asmatzen. Eta Hondarribi, 6 gentesean markatzen diguna begira. Esan dugu haize kolpe bat edo izan dela, bat edaki hor, edo maniobran guk ikusi ez dugun zerbait, edo? Ziabogatik irtetzerakoan, edo auskalo. Nioen, Mikel, Gorka Aranberriren inguruan, bueno, patroi aski goraipatua zerbait niretzat diferentzia markatzen du batez ere gaur bezalako egunetan. Olatu, ia antzeman ere egiten ez den olatu horretan. Olatu handoa zela. Eta Zierbena, Hondarribia 6 atzerapenekin ibili daune batez, orain 5 da. Estropada ere berezia dau, izan ere beste batzutan ohituta gaude, katamaranak ere markatzen du lerro horretatik eta referentzia ona hartzen da, baina hemen engainagarria da. Bai. Hemen gaur referentziarik zuzenena, argita garbi Ziaboga, izango dugu. Begira zelkapena, liga une honetan, gauza dauden bezala horrela geratuko litzateke, baina honek ez du balio duena bukaerakoa da. Bukaerakoa. Orio eta Zierbena gauza bat aipatu behar da eta azpimarratu behar da. 4. kaletik Zierbena txeko trainerua, ari dela burrukan. Eta atzerago ere ibili da, gaurko honetan. Ea orain. Orain leuntxeago harrapatu dezakete ura. Aranberri horazpitik entzuten duguna. Ziaboako denbora. Hondarribiarena harrigarria, Hondarribiarena hor zerbait guk ikusi ez dugun zerbait izango zuten. Baina horretan baitira bereziki fidagarria Gamunarriz eta bere kuadrilla. Dudari gabe. Bide galtze gutxi egiten dituena, Ziabogaretan erabateko bermea eskaintzen duena, eta orain, arraunlariaren ikuspegia, Zierbenari lehenago etorriko zaio, hori baino Ziaboga. Lideraren elastikoarekin Gorka Aranberri, Orio, 3. kaletik, estropadaren buruan. Donostiarra izango litzateke konparaketan 2. Donostiarren lana ona, eta uste dut gainera, Donostiarrek 3. luzetik aurrera egin dutela tarte hori, diferentzia hori lan hona. Baina baldintza hobeak izan badituzte, batez ere 2. lehenbiziko estropada erdian izan dituzte. Gainentziak. Guazen San Nikolas ontzira. Zenek esango luke, gainentziak esan du. Alegia hor, sentitzen duten zerbait. Nik orain Hondarribia ikusten dut, ez zait iruditzen hain atzean datorrenik. Genteseak 6 zuloa markatzen du, eta... Lehen ere utxegin digu, Bai, guk beti azpimarratzen dugu teknologiaren fidagarritasuna, nola ez baina, bueno, hau berehala jakingo dugu. 150 metro falta dituzte balizara iristeko. Oso engainagarria da, estropa ere. Bai, dudarik gabe. Orio buruan datorrela garbi da. Teknologiak hori esaten dugu, eta gure begiek ere bai. Antigo alerara, Mikel, Ziabogaren zain. Ez dutuzte, maniobran Hondarribia hain urruti ibiliko deni. Ez zait iruditzen. Donostiarrak 9 eta 29 lan erdita. Hasi da Orio. Bentxe, 3 segundo Donostiarrari. 9 Zierbena 2. Hondarribi 3. Eta Santurtzi 4. Eta 6 segundora bi. Eta irteeran Hondarribi Santurtziren aurretik, bai, segundoren bat, bai. Orio burua. Bai. Eta abiadura eskatzen du, Gorka Aranberri.
Zoipatu genuen, balada bukatzerakoan patxara, eta zenien luze. Lan erditan ba, sailkapenean, Orio, 9:26, Zierbena etxeko trainerua eta Donostiarra parean 9:29-rekin, laugarrena Urdaibai litzateke eta Urdaibairen denboran Hondarribia, 6. Santurtzi gero Kaiku Ondarroa Kabolek Itxarra Astillero eta San Pedro. Biurria doa, Oso biurria ere. Begira hemen, eskuineko lehiatilan ikusten dugun ikuspegi hau, Zierbenako paborrek hori hortxe ondoan ikusten dute, ondoan eta pentsatu dezakete. Aurretik guaztik, hori horren aurretik, baina gero, Ziaboa lehenago etorriko zaie, bestei, paborrek ontziei. Bueno, orain Santurtzi sufritzen, datu hauek ikusita, esan dugu irteran, maniobra irteran, Hondarribi aurretik sartu dela, eta ematen du Santurtzi orain behin-behineko sailkapenean Kaikurekin batera legoke, 9 segunduko galerarekin. Begira arraun altxata, hori izaten da, oso seinale ona. Patroiak ez duela lanik egin behar. Begira, patroiaren arrauna altxata. Ia ure ikutu ere egin gabe. Horrek esan nahi du ontzia oso horekatuta doala. Begira, Lukamio, arraun altxata. Baina txandako azkena da, une honetan. Maila baitago ikeragarria, Mikel hemen. Norberak estropada ona eginagatik, besteak ere ibiltzen direla, hori da albiste txarra guztientzat. Donostiarraren datua zaintzen ari naiz, Donostiarra Zierbenaren kronoa markatzen ari da, Segundu baten tartean daude. Hori aurretik, ontzi bateko errenta hori horrein. Guazen ba, hemen, Borja Gómez. Sigue! Sigue! ¡Apa, Bertín! Equipo! Se ha ido Orio a 2, ¡Uno! ¡Y dos! Batek, nola esan duen, Orio bira joan da, eta Pascualen ahotsa ere dituzten izan ez. Hor zaude, Eta hor, Urazala, Nastuxia edo... Hoxea izak eragindako olatua, olatua. Santurtzi segundo asko galtzen ari da, Txanda honetan erortzen denak hori ordaindu egingo du gero, atzo bigarrenak izan ziren, oreka hortan oso ondo atera ziren Santurtziarrak, baina gaur erne orain. Hay que apretar, Este cacho tenemos más viento que ellos, que la anterior tata. Begira. Zer dioen patroi. Hau da, privilegioak gurea. Beraiek esaten digute, gu hemen interpretatu nahian eta orantxe. Libratu du, hor estriborreko, Mikel. Jaimutur hori libratu, haize gehiago izango dutela. Gainera badaki, lehenengo luzean zer gertatu den, eta... Begira. Eta berak ezagutzen du. Berak esan du eta hori horrekin, segundoren bat edo galdu du. Begira, ertzean, Kaimuturra, eta hor... Lanean ditugu, Orio buru hartuta, haundia litzateke Oriotarrentzat asteburu honetan bi banderak etxera eramatea, Ikaragarria. Mikel eta bestea, begira hemen, traineruan non ikusten ditugun, infografiaren gainean hortxe zuzen. Patroiek hori, begiz, pentsa artistak zen neurritan diren, horrez da bat ere erretzak jakiten, noiz azten den kale bat, noiz bestea, maila dago harrigarria hemen. Santurtzia 3 segunduko atzerapenarekin, Hondarribi hor parean kokatu da, laugarrena litzateke Hondarribia, 6ko atzerapena du. Minutua balizako eskatu du Gorkak eta arraunariek direkto esanez, atakea zuzenen. Uri galdu gabe. Kaikuren denboratan datu Santurtzia, ikusi duzue. Bueno, 180 metro eta baliza hortxe dute. Azken Ziaboga egingo dute, horrezko txandako hauek. Orio buruan. Argi Ziabogak, Zierbena Donostiarraren denborata. Hor kanpoan Donostiarrek markaturikoa, 14 eta 46koa izan da. Eta 14 pala Orio. Hemen Hondarribia eta Santurtzi. Bentxe. Hasi dira Oriotarra. Paborrak abantean, begira, baliza joarte Paborrak abantean. Aixa, hobetuko dute, Donostiarrena. Eta 42, 4 segundu. Eta Zierbena pasatxo Ziabogan. Beste segundoren bat, behar bada Oriok atera dio.
Donostiarrari 14:46 aurrez, orain Zierbenak 14:47, Hondarribiak 14:50, aurrez Urdaibaik 14:51 egin du, Kaikuk 14:56, eta txanda honetako azkenak Santurtzik 7. kronoa, 3. ziabogan 14:57. Eta Orioren tartea gora doa, ia mitraineru orain. 6 segundo hor dabil GPSa, Hondarribia 11, Santurtzi 16. Hondarribia orain Urdaibairen denboratan. Goratu Urdaibai, bigarrena izan dela bere txandan, Donostiarraren atzetik. Zierbena ere ondo, Harri ondo. Aldaketak Sara galdetu dionean, baina kuadrilla hankaz gora izan eta honek asko esan nahi du, adibidez bi ontzi hauek ikusten ari gara, Orio eta Zierbena eta bi entrenatzaile Salsamendi eta Zuntzuneliren alde asko esan nahi du, lehenengo asteburuan ontziak horrela ikusteak, ez? Zan nahiko ez du bai, keragarri, izatera baterako traineruak eta jantziak bera bai, baina ia ekipordia berria da. Eta hor ondo egindako lanaren emaitzak ari dira jasotzen, denboraldia hasiera honetan behintzat. Oriok, Mikel, enperatu samarra dauka, Bideratuta du, bi traineruko errenta Donostiarrari eta Zierbenari. Bigarren posturako da hor burruka. Eta hemen azken ziagoako datua, begira, Donostiarra Urdaibai Orio. Bueno, zuzenekora, 4 segundo Oriok Zierbenari. Petronor bandera jokoan 36. edizioa dau jaun Andreok. Zierbena hortzak ez dututa eman, baina Orio eusten ari da. Eta alegin honek agian Zierbenari ekarriko dion besedea zera da, bigarren postua lortuko dutela gaurko honetan Donostiarraren aurretik. Hori gerta daiteke. Atzo Zierbena 3. izan zen, eta gaur podioan izango dira baita ere etxekoak, Orain estriborrek urruti ikusten dute Orioko trainerua. 5 segundura joanagatik oso urruti. Eta Hondarribia Urdaibairen denboran markatzen ari da. Eta Santurtzik Kaiku baino 2 segundu gehiago. Diferentzia handiak, Mikel. Diferentzia handiak. Egun hona ez duenak, denboraldi honetan hori larrutik ordainduko du. Entrenatzaileek esan digute, haiek ezpimarratu dute hori denboraldi aurretik eta azterketa bat eginda, eta atzoko ikusita eta gaurkoa hori garbi da. Atzo Donostiarra izan zen, ez? Bueno, ondo, 6. Bale, baina koskatxoa. Eta gaur hori gertatzen ari zaio Santurtziri. Orain Santurtzi adibidez, Kaiku baino 3 segundu motelago du. Zelkapenean nitekena da 7. tokira joatea. Eta azken metrotan sartzen ari gara, eta Orio eusten. Diferentzia hor da, eta Orio 2. bandera eraman nahi du, gaur arratsaldean herrian festa handia egiteko. Gora Zierbenak, ritmoan gora nabarmen, begira. Arrauketa mostuta. Orain Zierbena Donostiarra baino segundu bat moteltxeago. Donostiarra une honetan bigarren alitzateke, hau entzatera handia, Eta Donostiarra 6 argi, Donostiarra 3 segundora. Nola baitere orain denbora errekuperatzen edo Oriorekin. 6 ere ibili da Donostiarratzetik eta orain 3. Gogoan dut Donostiarrek azken luze horretan izan den aizetxo hori ere laguntzeko izan dutela. Argi, bandera ez da eta erabaki. Errenta izango luke Oriok Donostiarrarekin konparatuta. Hemen Hondarribia. Hondarribia nolabait gaurko 4. postuaren bila. Urdaibai litzateke orain 8 segundura 4. Hondarribia 5. Banderari begira, Oriok 3 segundu bizkorrago. Donostiarra baino 3 segundu bizkorrago. Eta azken metrotan sartua dira Oriotarrak. 180 metro falta dituzte. Diferentzia Laura, Orioretza da bandera, Hondarribia atzetik aurrera lan eta lan. Zierbena ere sufritzen ari da eta eusten. 19:24. Bederatzi, Donostiarra. Marka 19:24, Donostiarrak 19:29. GPS-ak esaten diguna garbia da. Orio, Donostiarra baino 3 segundu bizkorrago. Hor da. Hondarribia ere ondo orain, Orio. Bigarrena. Bai, Orio 19:26, Petronor bandera, bezoa goian dituzte, Zierbena bigarren, orain Hondarribia 3, eta badator Santurtzi, horrezko txandako 4. da Santurtzi, hor da Sotera, bai, 20 segunduko atzerapenarekin, 7. tokira doa Sotera.
Beraz, sailkapenean, Oriok, asteburuko bigarren garaipena begira mutilen arteko bezarka da, 19:26, hemengo marka, 19:24 da, bigarren gaur Donostiarra, bigarren txandako garailea 3 segundora, Zierbena 3. bostera, 4. Hondarribia 7ra, 5. Urdaibai 8ra, 6. Kaiku 15era, 7. Santurtzi 20ra, 8. Ondarroa 24ra, Kabo 28ra, gero Lekitxarra 44ra, San Pedro 48ra, Astillero 50ra. Ikusi nolako asteburua zoragarria Oriotarrena. Ikaragarrizko erakustaldia eman dute eta bi estropadak oso ezberdinak. Bata erlojupekoa eta beste bat hemen portu handian hemen Zierbena. Eta bietan oso ondo Orio. Oso lehiakor, oso fidagarri. Bikain. Eta diferentzia aipagarriekin. Urte hasierak esan da esan ari gara. Bueno, oso berdinduak izaten direla. Eta gaur, hiru donostiarrari, 5 Zierbenari, Hondarribiari 7 Urdaiberi 9. Santurtzir hori da, Mikel. Bere txandakoei Zierbenari ia 2 traineru. Donostiarra aurreko txandatik traineru batera esango du, baina tartea. Eta Zierbenak emerito handiko estropada egin du, aurreko 2 txandetan 4. kalekoak ez ditugulako ondo ikusi. Eta, bueno, Hondarribiak bere horretan eusten, atzo 4. izan ziren, da gaurkoan ere bai, bueno, horrezko txandan, egon kortuta. Eta Zierbena atzo 3. eta gaur ere 3. hor aldatu dena da 2. Atzo 2. Santurtzi izan zen, eta gaur 2. tokian Donostiarra kokatu du. Eta zailkapenean, egungo erregea, numeroak gero erakutsiko ditugu, baina Oriok baino 12 puntu gutxiago Urdaibaik. 2 estropadetan, zer den. Hor gertatzen dena da, horren beste traineru egon da elkarren gainean errekuperatzeko ere. Guazen zararekin, aurrera zara. Gorka Aranberri, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hauze da, denboraldiari hasiera emateko erarik onena, ezta? Bai, ez dakit espero ginen, guk etxen lanak ondo indatorri galat bagenek igun, baina kompetizio beste gauzat izatea, eta asteburu oso kompleto bat indeu, bai herri jonda, bai itxason gure lana indeu, eta irabazteko balio izan digu, eta horrekin oso guztua. Hor kanpo aldean, itxasolatua bazegoen? Bai, bazegoen, itxason beti otea. Kanpotik bare ikuste ginen, baina itxason beti moitzea zeuze, eta bigarren largonen ikustete olatu pare bat ondo jotako gizan dira, eta horrin duela mina. Ikusteztan olatu hori, gaur ikustezan, hemen emateuna baino zeuze geixio zeon, eta ekipoa garron oso ondo indu, eta beste estropa bat irazi dugu. 19 eta 6, estropada eremuenetako marka haustetik 2 segundora gelditu zaiten. Bai, aiziak desente altzaula irutu zait gora, bigarren hotxan da Donostik eta estropa oso nahi du, eta ikusi dunen rekorretik 5 segundoa gatu dela, eta aizia altxatzen nahi zala, esan dugu, aberia hondia jango zala, tarten ekipo desente sartuko ziala, eta gu gure lan aitea jungea. Alboko iribiratu, porque hemen referentzia hartzeare engainozua da, oso diagonal lehen daulako kanpoa, eta gure lan nahi dugu, eta oso kontentu. Zorionak. Eskerrik asko. Hausnarketa oso teknikoa egin digu berak. Aizea, kontuz, diagonal hoiekin, eta... Eta olatua berak aipatu du, lehenbiziko baliza hartu, lehenbiziko ziago hartu, eta esan du, bi olatu edo hartu ditugu, hor zabaldu dute diferentzia, bukaeran Zierbenarekin, izan baitira. Hori bere egin du? Eta nibon 8 markatzen du, baina bataz bestekoa 10era joan da, 10era. Bai, aizeak batez ere bigarren txanda. Jokoan zegoela, ni iruditu zait, bigarren txanda 13-14 minutuan, 12-goan edo, ari zela orduan egin du, gora. Bueno, Oriok Donostiarrari 3 segundu terdia, Zierbena 5era, Hondarribia 7 eta luze, 98 lau hauek nolabait nahiko esango dugu Orio, Zierbena eta Hondarribia fidagarri, Donostiarra atzotik gaurkora hobeto, eta Santurtzi atzoko bigarrena gaur 7. tokira joan da. Eta Urdaibai atzo 5. eta gaur ere bai. Eta izango du burua usteren bat, Joseba Fernandez. Eta gaur baldintza hobeak izan da, hobexiagoak. 8 puntura Urdaibai, 8 puntura. Esan babira, orain datua, errebisatzen ari dira lankideak,
ondo zehaztua dutenean jarriko digute pantailan, baina bai, 5. biegunetan argi dago, 4 galdu dituzula hori horekin. Atzo 4 eta gaur beste 4. Eta bandera jasotzera, badoaz protagonista, lehenengoz patroiaren saria, Arkaiz Diazentzat dirudienez, eta gaur Goikotxa Xaguari 3 puntu, Arkaiz Diazek 2, Martin Leboranek 1, eta honek esan nahi du Arkaiz Diazek guztira 4 puntu dituela, eta horregaitik dela zailkapenean goian lehen tokian. Eneko Bilbaok eraman du gaur patroirik onenari eskainitako maiot CaixaBankena, eta gaur CaixaBanken maiota Donostiarrentzat da, 4 puntu Arkaiz Diazentzat, zailkapen horretan Eneko Bilbaok 3, Goikotxeak 3, Lazkanok 1 eta Martin Leboranek ere 1. Eta zailkapen nagusia horrelaxe da, oraintxe aipatu duguna, patroien zailkapenean Arkaitze Diaz da orain elastikoarekin. Eta, bueno, zailkapen nagusia errebizatuta, Oriok 24 puntu, Zierbena 2. 20rekin, 18rekin, Donostiarra eta Hondarribia, Santurtzi, 2. txandara erori da, eta 2. txandan jarraituko du Urdaibai. Hau, dantzan ibiliko da, tartetxo bat eginda, 6 favorito hoien tartea, 16tik 24 puntura, eta gero Kaiko 12rekin da, Ondarroak 11, Kabok 8, ematen du hor agian beste koska bat ere, beste marra bat egin daitekela Ibon, eta gero zailkapeneko azken 3 lekutan, Lekitzarra, San Pedro eta Astinero, azkarregi da, asteburu bakarra jokatuta, baina ze irudipen hartzen diozu. Irudipena horrela pitreneru nabarmendu beharko banitu, bat nabarmen horio, bi banderak irabazi dituelako, eta bestea, eta iruditzen zait gehienok, eta hitza harrituta da, Kaikuk eman duen mailarekin. Denok edo gehienok hortxe jotzen genuen, lehenbiziko txandan, eta 7. Ondarroaren aurretik, eta gaur, estropada oso ona eginda eta gauza asko erakutsita gainera. Bueno, ordoa zoriotarrak, bandera jasotzera, eta bandera eman eta gero, Sararen eskutik protagonista gehiago, eta guk hemen Lehorrean ere agian izango dugu beste protagonistaren bat, baina orain bandera ematea zainduko dugu, denbora ondo goaz gainera, eta luzez luze, ikusentzuleok, lehen luzean Orio, Donostiarari segundu erdi bat, bigarrengoan Orio, 2 segundu Zierbenari, etortzerakoan Poparian, olatu txiki hori hartzen ondo, 3. Brankas, Oriok Donostiarari 27 eunen, eta azkenean onena Donostiarra, esan dugu, iruditu zaigula baldintzak ere politak izan dituela, eta, bueno, Donostiarra, gero Urdaibai, 3. Orio, baina 36 eunerekotan, segundu batean Hondarribian ez hartu baita. Oso elkarren gainean denak ere. Aranberri, lider! Gorka Aranberri, eta txapela, eta Petronor bandera, eramango dute jaun Andreok. Petronor banderaren 36. edizioa, eta San Pedro Palmaresean 9 ditu, eta Oriok gaurkoarekin 5. Eta bandera eman bezain askar bagoaz protagonistekin Zaragandararekin, eta begira ze posa, zeine pentsatu behar zuen hau, harrigarria da. Eta asteburu joan zen udazkenean, urrian, zenbat keska, nola saltzamendiren burua usteak, eta ze ondo moldatu duen kualdila, nola asmatu duen, nola taldea egokitu duen. Bandera, Petronor bandera, Oriok irabazi du, asteburu honetako biak Bizkai aldean zenolako arrantza egituten Oriotarrek. Eta orain esan digutenez, bai, elantxoben, KE2 mailan ere, bandera, Orioko peontziak, eta Espainiako aulki mugikorrean, urrezko domina, lauko eskulean. Pentsa, zea asteburu, harrera 8 gau, izango omen da, esan digutenez. Ontzira, berriz protagonistak, aurrera Sara! Imanol Arruti daukat hemen, Ibon, parkatu, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Eta ikusi behar izan duzula hemendik, zure taldekide postasuna, Bai, lehenengo aldiz, gaur kanpotikan ikusi ez, bandera nola astintzen duen patroiak, bai. Bueno, zelan sentitu zarete? Ondo, estropa polita bota deu, estropa gogorra, kanpo estropa eromo hau
oso zaila da visualizatzeko aurretik zauden, atzetik zauden, nuntza biltzan, eta baina azkeneko momentu arte, duda bizin ibilikea, gaur gaina patroia pinganiloik ez du erabili, eta gure estropaitea jungea, gure tanda irabaztea, eta suerte izan dut, irabazin dau. Eta zergatik ez du pinganilorik erabili? Ez aurten talde berria izanik eta gure helburutako bada, gure lan aldan ondo nahitia, eta gure txalupa barruan egon, eta gure lan honena aldan ondo nahiten, kontra doi gehiagi behiratu gabe. Bitik bi, zoragarria. Bai, 2010 ustet izan zala, bitik bi iraz izan azkeneko aldila, eta bai, ez gaude dituta. Gozatu, Igor, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta protagonista gehiago, Aldape pozik da, eta unai Luzuriaga Donostiarra ere pozik izango da, hementxe dugu aldamenean, Donostiarra gaur bigarren, beste irifarre baduzu gaur, zorionak! Bai, eskerrik asko, zoriontxo, baina pena puntu horrekin ez, 3 segunduatik bandera ziraztea, rabia pixkate baten du, baina, gustora. Atzo pausu bat ematzen duten, ia zailkapenean 7. tokitik gora, erlojupekoa, baina badakit horre gehiago nahi, alako denboraldi aurre zoragarria eginda ibilizarete eta itxaropena bai, gaur hemen Zierbenan Donostiarraren aurpegi eder bat eta lehiakor bat ikusi dugu. Bai, atzoko estropada gogorra izan zen, mutilak uste ez diala oso gustua gelditu, zer obeazio espero genuen itea, baina, atzoko estropada bakigu erlojun kontra nola dian, eta gaur nik uste dut oso estropada hona egin dutela, Urdaibairi aurre egitea ez da egunero egiten den gauza bat, eta, gustora egia esan estropada txukuna egin da. Iruditan hori jotarrak, arraunak altxatuz, hurbil izan dituzue, behar bada, estropada eremu hau berezia da alde hortatik, arraunlariek hor bertan duten erreferentzia batzutan engainagarri eta psikologikoki ere mutila konzentrazioz eta irten behar da, hanka esartzeko, ezta? Eta zuk horretaz badakizu zerbait, zeren ibilbide luzeko arraunlari izan zera eta arraunlari bikaina gainera, berezitasuna handia estropada eremu honek. Bai, zu esan bezala, arraro xamarra da. Nik egia esan gogoratzen ez hemen estropada txukunik ez ditut egin, zeren eta beti erreferentziak nastu egiten zaizkizu. Baina, egia esan gaur nahiko barezeon eta obain gaur egun dauden teknologiarekin, momenturo arraunlariak erreferentziak dakizkite, eta esan dizuten bezala, gaur estropada hona egitea tokatu zego, eta horrek indarra emango digu, lanean jarraitzeko, eta gerra puntxu bat aurrera emateko ez, beste taldei. 18 puntu, ez dira makalak ez, horrezko txandan zaudete, eta Hondarribiarekin batera. Bai, horrek esan nahi du, hor gaudela, testak egin genituen estropadetan hor aurrean ibili eginan, eta horrek esan nahi dugu, horri bilitzeko auke daukagula, beste talde potenteai aurre egiteko, betzat. Eskerrik asko unai eta zorionak, talde osoari. Bale, zuei. Mila esker. Eta Sara Gandara hitza eskatuz dugu, aurrera Sara. Kepa Badiola, CaixaBankeko ordezkaria hemen, gozatzeko moduko estropada ikusi dugu gaur. Bai, oso polita ganera. Orio atzo oso ondo ibili izan eta gaur hobeto. Liga, lehia handiaz hasi da eta momentuz Orio ikusten dala onena, ez? Baina beste ontzi batzuek ere erakutsi dute, hortzak erakutsi dituzte ez da. Ni badakizu ze kolorekoa nazen, igertzen da, eta gaur ez dugu eukin egun ona, baina, liga oso luzea da, eta, denpora dekogu danak beki denpori ez, hobetzeko. Eta indarrak dosifikatu behar dira, baita ere, uda oso luzea da eta. Bai, 20 edo 22 estropada dire, eta, hasi baino ez da egun bi bakarrik daraguz, eta, momentuz, emozio handiegaz. Eskerrik asko, segi gozatzen. Zorregatik, zueri agur. Protagonista gehiago ere izango ditugu, berehala Zierbenakoek eginiko lana, benetan handia, hauek ere hor dira, sailkapen nagusian 20 punturekin, eta lehorreratzen ari dira, oso momentu ona Zierbenakoek lorturikoa, eta irudi honekin batera, hementxe da, bere Armailatik etorrita, Arostegi jauna, Oriotarren ordezkaria. Iñaki, zorionak, azzen nolako asteburua, eta bigarren untzila ere bai, eta olimpiarreran ere bai, eta egundoko festa izango duzuela gaur arratsaldean Orion, ez da? Zorionak. Bai, eskerrik asko. Bai, zuk esan dezuna, ez? Ni usten dut, nimintza 8 urte daramatzat eta holako astebukaraik ez dut uste behin bizizan deunik.
eta oso pozik, ez? Azkenen, bi traineru bandera irabazten, olimpiarreran ezin izan dugu aurten 8koekin jun, ez digu daneako eman, baina lauko eskul bat eraman dugu eta bitu, haiek ere urrezko domina, juvenilak 2 brontzea dituzte, bai mutilak eta bai neskak, eta usten dut elkartearentzat eta herriarentzat eta Orioko saletu guztientzat aste bukara hau usten dut kostakoa da errepikatzea. Zugarria izan da, atzoko erakustaldia garrantzitsua, gaur estropadaremu ezberdina, hemen portu handi honetan eta berezitasun askorekin, bakoitza bere kaletik, eta baina oso jardun ona, hasi eta buka, eta olatu txiki hori nik uste dut ondo harrapatu duzuela berriz ere, ondo aprobetxatu duzuela, zegoen apur hori. Bai, uste dut irteran, pixka kosta intzaigu irteran, atzetik pixka liga, baina, ikuste esan, trainerua ez digua beste baino polikio, eta pixkanaka ja ziago gaurretik iritxikea, eta zuk esan dezuna, nik uste dut bigarrengo luzen hor, nazkeneko ze hortan hor latun bat aprobetxatu dugu, eta dana ikoskatxoa data jo, eta hori mantentzen jakin dugu, ez? Zuk esan dezuna, atzotik estropa ezberdina, eremua oso berezia dau, egia esan, sentsazio honak gutxitan izate ditugu ere montan, eta bitu, gaur bandera, eta oso posik, ez? Oso gusto. Bueno, eta lidertzan zaretela, marka da gero, Ordela Orio goi-goian. Bai, azkenen gaina, ez dakit, ez? Urdaibai gaur eatzen, atzo Donostiarrak 7. gaur 2. salto asko ondia. Eta, dezkan puntu horiek ondo etorriko zaizkigu aurrea behira, guk ez pentsatet eusten liga hau ze asko goiala aldaketa asko, eta guk pentsatzen dut gure momentu txarrak pasako ditugula, eta orduako gaurko asteburu hontako puntuz poltatxoa ondo etorriko zaigula iruditzen zait. Horien garaile zena, hor dagoela, ez da, barne-barnean dagoen izakera hori eta olakotean azaltzen da eta hazen nolako asteburua, benetan harrigarria. Behar bada zuentzat ere, uste dut hain emaitza ona, agian ustegabekoa izango zela, ez? Bai, mutilak guri negun guztin zehar eta azkeneko asteuetan oso sentsazioa transmititzen zizkiguen, ez? Baina, claro, esatezu, traineru askar dabil, ondo dabiltza, eta atzo Ilasan Bilboa, mutilak irabazte bakarri zekaten burun, baina, ez da beti dakazu lehenengo estropa hori Bilbon, aurten bezala 6 zazpi oliar, abeze gertatuko hemen, kezka hori geneukan, ez? Baina, erakutsi da, azte bukera honeta behintzat, beste baino puntu bat obototxo iritsi gehala, baina, hasiera besteik ez da, eta iraila hor urrutik gatzen da, azte bukera asko ongoia gora eta bera, eta, gaurkoa disfrutatu eta lanean jarraitu besteik ez dago. Oso ondo, sorionak eta gozatu arratsaldean. Bale, eskerrik asko zuei. Gero arte ba. Eta Ibon Gaztañazpi, protagonista gehiago ere bai berehala, baina aipatu behar da, gaur Orioko herriak nolabait keskak alde batetara bota, eta zen nolako ospakizuna izango duen, ezta? Pentsa, azkenean, bandera garesti daude, zenbait urtetan asko kosta izan zaio hori goiko muturrean egotea hasieratik ondo eta bar, eta asteburu berean, goi mailan bi, gero, behontziak eta bar, eta hala ere, zur arostegi, oso ongi, oso adierazpenetan zur eta egoki iruditu zaitaritu dela. Oinak lurrean. Bueno, begira, hemen Palmaresean, San Pedro bederatzi, Petronor bandera, eta Orio bostekin, Urdaibai 4, Zumaiak 3, Ondarroak 2, Kaikuk 2, Ondarribik 2 eta Zierbenak 2. Zierbenako presidenteare berehala izango da gurekin. Aurrera Sara Gandara. Lorea Bilbaurekin. Egunon. Egunon. Gozatu aldugu? Ikaragarri, bai atzo eta bai gaur. Estropada polita ikusi dugu, gaur eta atzo. Bai, oso estropada bikainak izan dira, oso, maizulanetan aritu izan zaigu Orio bai atzo eta bai gaur, nahi esan zoragarri. Beste taldeak bai, baina tokatzen da nahi, tokatzen jako eta gaurkoan eta atzokoan zorionak bihotzez hori ze ikaragarri estropada honak egin dabez. Denboraldi hasieran esan da, ez da, Lorea, aurtengo banderen lehiarako, gero eta hautagai gehiago gongo diela, eta ikusi dugunaren arabera, horrela da. Bai, egia da, oso denpora parekoak daukez, atzo pentsa, Orio kenduta, 5 traineru izan genduzan 2 segundutan, eta gaurkoa be ala moduzko izan da, eta gainera, estropadak aurrera jarraitzean denpora hortan, eutzi nahian batzuk, jarraitu nahian beste batzuk, eta ezinean batzuk, ez? Baina oso berdinduak, eta emozioz beteakoran jarraitzen badugu, zoragarri. Oso arraunzalea zara zu,
Bai, tokatzen zait, baina tokatzeaz aparte oso gustoko dodan kirola da. Betidanik gustatu izan jat, disfrutatu egiten dut, eta bueno, lana padaukaz gauza batzuk onak, eta lehen lerro ondentatik ikustea benetan posa da. Eta gainera urten zezango dut, 6 traineru bizkaitarri izan da, are posago. Bueno, izango gara elkarren berri udan zehar, Lorea, eskerrik asko eta segi gozatzen. Ikusiko gara eta gora arrauna. Eta arraunlarik. Bota du puntera, Mikel. Bai. Bueno, egia izan da. Ondo egindako lanaren emaitza, beste. Hori da. Bueno, José Luis Herrerías jauna, Zierbenako presidenteare hementxe da. José Luis, enhorabuena, está satisfecho, me imagino, porque estáis en tanda de honor, terceros ayer, terceros hoy. ¿Cuál es tu valoración? Pues yo creo que es una valoración muy importante porque estar en la pelea ayer y la pelea hoy con 5 cambios es una cosa muy importante para estar muy orgulloso. Bueno, a Juan no le gusta que se le recuerde los cambios, lo que ha costado rearmar, digamos, este bloque, pero es un mérito suyo, es un mérito vuestro como club el estar ahora compitiendo después de lo que sucedió en otoño, ¿verdad? Pues sí, es muy importante porque conjuntar otra vez todo el equipo, porque ha sido puestos muy importantes, porque se ha perdido el popa de babor, la segunda bancada, los dos contras, los 2 centros y gente muy importante. Entonces volver otra vez a conjuntar todo eso es muy importante y volver a coger gente de potencia para poder volver a estar en la pelea como estamos. Los chavales me decían toda la semana que la trinidad iba muy bien, y se ve que va bien. Nos falta un poquito todavía de acople, un poquito de... Algo nos falta un poquito, pero creo que es para estar muy orgulloso y creo que vamos a dar este año otro año tan bonito como el pasado. Y luchando a tope y peleando por las banderas. Sí, nuestro objetivo desde el principio era ese, estar peleando por todo, liga, lo que es el campeonatos y bueno, si llegar con buenas condiciones a ver si podemos a la Concha. Estupendo, pues enhorabuena, a nivel organizativo hemos visto que ha ido todo también bien, a cerrar bien la jornada y a descansar. Soriona. Vale, gracias. José Luis Herrerías jaunaren adierazpenak eta benetan hauen hausnarketa ere ona izan behar da. Ibon Gaztañazpi, 6 haundi genituela buruan, eta 6 horiek gorabera batzuk izango zituztela, argi dago, batzuk oso fuerte hasi dira, adibidez hor da Orio, zer esango dugu, bi erakustaldi eman da gero, eta Zierbena 2 egunetan 3. da, horren ondorio zelkapenean 2. Hondarribia ere horrezko txandako toki hortan sendo. Bueno, behar bada, gaur Santurtzi izan da, multzo horretatik ustegabeko eman diguna. Hori da, batetik maitzarengatik, beherarengatik, alegia 7. eta gero, txandakideekin denbora asko galdu duelako, pentsa hori horrekiko, 20 segundo galduta. Eta Zierbenaren inguruan, aipatu nahi nuke, Zierbenaren kalipoen inguruan, oraindik jendeak ere galdetzen dut, Zierbena horri ibiliko alda, eta ibiliko ez da, behar bada, historiari begira eta ez du, Hondarribia edo Orio edo Urdaibai edo Sotera berak duen izenik eta dizdirarik, baina ez ezaguna ez du, iaz, zeliga egin zuen, eta Donostiako estropadan ere, nolaxe jardun zuen, eta bandera, hutsaren urranarengatik ez zuela hitz egin. Eta gero, bestea, aipagarria edo aipatu nahiko nukeena, 6 traineru gai, Kaikurena ere goraipatu dugu, Kaikuk benetan askorentzako ezustekoa izan da, Kaiku horrik ustea. 7. sailkapenean Ondarroaren aurretik eta gaur eman duen maila ikusita, eta Urdaibai, aurtengo liderra, pasaden urteko irabazlea barkatu. Orioren gandik, 8 segundura, baina 6 traineru daude. Eta horrelako goraberak eta puntu dantzak, asteburuan eta sailkapenean erortzeak, behin da berriz ikusiko ditugu, uda osoan zehar, Mikel. Zalantzari gabe, eta orain hausnarketa goikaldekoi buruz eginda, bekaldeko kontua nola dauden ere, errepasatu behar dugu zalantzari gabe, hor zua izango delako, Astillerok nolabait Orioren alde ona, Astillerok errepikatu du, baina arlo negatiboan. Gaur oso lehiakor ikusi dugu, gaur ez da erori hasi eta berehala, baina San Pedrok bukaera horretan, branka aurretik sartu du, eta hor puntu garrantzitsua joan dira, dudarik gabe,
Kantabriarrentzat eta zelkapenean, 2 estropada eta 2 puntu bakarrik, ahultasun handia da hori. Estropada gehiago badira, bai, baina bekalde horretan, puntuak errekuperatzea ez da txantxetako kontua, Ibon. Hori da, eta gero kasualitateak ez dira izaten. Atzo, 12. eta oso urrutira, eta gaur ere azkena, eta behar bada zantzurik edo zerarik kezkagarriena, estropada osoan aurretik joan, kale txarrena etzuen, ez zait iruditu bintzat, lehenbizikoa, eta hala ere ezin eutxi. Beraz, gaur beste maila bat eman badute ere Kantabriarrek, Miguel Angel Ruiz prestatzaileak desinteko kezka eraman. Bueno, zelkapenak errepasatuko ditugu, datu osagarri batzuk ere prestatzen aleginduko gara denboraldi honetan zuei eskaintzeko, eta Ziabogetako denborak lehenik eta behingoz, Ziabogetan azkarrena kontuan hartu neurtzen ditugula 50 metro horiek, eta bueno, datua hemen da, 7 segunduko diferentzia, nik uste txikitsua dela, hau lehenengoak azkenengoari 7, osotara izateko, ez dait iruditzen oso datu hor behar bada datu honetzako harrigarria. Hondarribiak hori horekin 4 segundo galduta Ziabogetan, lehenbiziko Ziabogan hor zerbait izan du, Hondarribiak, estropada buruan edo buru xamarra jotetik, 6 segundo, eta galdetu behar dugu, ea zerbait gertatu horretan. Bueno, zelkapen nagusia Goitibera aztertu dugu, horiok 19 eta 25 eta marka, 19-24 eta 42koa izanik, hortxe izan dira, baina marka dira, hemen balio duena da, bandera eramatea eta 12 puntu zakuan sartzea, Ibon. Hori da, eta ez hori bakarrik hori horren inguruan, honek entrenatzaileari eta talde osoari patxara emango dio. Zergatikan, Jon Salzamendik, bere badakigu eskarmento handia duela, eta baina urte guztiak ezberdinak izaten dira, eta badaki, aurten, asteburu batean behintzat, trenerua ikeragarri azkar ibili zaiola. Gauzak oso gaizki joan da ere, beti izango du gaurkora bueltatzeko aukera hori. Patroien zelkapenean, CaixaBanken elastikoa Arkaitz Diaz 4 punturekin dugu, Eneko Bilbao 3, Goikoetxea Xaguak Lekitxarrak 3, Lazkano, herriko semeak hemen zirbenan 1 eta Martin Leboran Galiziarrak ere bat, Kaboko entzat ere, asteburua, gaur nolabait bideo onera eraman da bukatzen da. Zelkapenean begira, bekaldean Kabok 8, Lekitxarrak 6, San Pedro 4, Astillerok 2, eta goian, Orezko txandan, urrengo estropadan, Santanderren, Astilleroren bandera jokoan, Orio 2-2 irabazita, Zierbena 2-20rekin, Donostiarrak 18, Hondarribiak 18, Santurtzik 17, Urdaibaik 16. Favorituen multzo horretan 8 puntuko koska dago, lehenengotik 6 gora, Urdaibai 16 punturekin da, hau oso luzea izango da, eta nik uste dut ikusentzuleari esan behar diogula, hau denboraldian zehar askotan gertatuko dela, susmori dugula, Ibon. Bai, lehen aipatu duguna, Urdaibai 6 bai, eta 8 segundo galduta, baina hor ikusten ditugu. Gutxienez 6, begira gaur Kaiku non ibili den, Ondarroan non ibili daitekeen, eta asteburu txar bat egin da, treneru batek, 12 puntu galtzeko, asko dira, dozena bat ez dakit, 8, 6 puntu galtzeko, ez da ezer beha. Hau orain eta hori Joseba Fernandezek edo Mikel Orbañanosek, biabek diot, azkeneko urteagoetan koran ibili diren, taldeetako prestatzaileak direlako, badakite, hau hasi besterik ez da egin, bai, Orio eta bar zelkapenean aurreti daude, Zierbana eta bar, lasai, segi, hau asko aldatzen baita, eta beste kontuan. Oraindik, gaur San Juan gaua ez da, pentsa, irailaren 16, non dagoen, prestaketak eta abar, hemen gora bera, asko izango dira. Bueno, guazen Sara Gandara lankidearen gana, aguraren garai honetan, Sara, aurrera. Bueno, hemen nago, lehorra eratzen, eta egia esango dizuet, beste behin ere, uretako borroka uretatik bertatik ikustea handia da, niretzako privilegio handia, eta protagonistak uretan bertan harrapatzea ere, ore handia. Berriz ere, Oriok irabazi duela, eta Oriotarren postasuna erabatekoa dela,
Uda oso luzea da, zeboek ondo aipatu bezala, estropada asko eta asko gelditzen dira jokatzeko, eta inoizko lehiarik borrokatuena espero da. Hortxe daude traineru batzuk goikaldean eta pekaldean ere, triste samar beste batzuk ikusi ditugu, uretan baita ere zai, gainontzeko emaitzen zai. Egia esan, hori, uretako erreakzioak bertatik bertara ikustea privilegio handia dela, eta, besterik gabe, datorren astean elkarri ikusiko dugula berriz ere, hori Santanderren izango dela, eta Euskotren Ligari ere hasiera emango zaiola, Mikel. Dudari gabe, neskak gogotik entrenatzen, prestatzen, eta emakumeen liga datorren larumatean hasiko da, Kantabriako uretan, Santanderren, Astilleroren bandera izango da eta bertan jokoan. Astillero eta bere bandera Kantabrian egun garrantzitsu hauentzat, eta gero Lekeitio. Hori da. Estropada eremu eder bat. Bai, hori da, Astilleron larun batean izango gara, Euskotren Ligaren hasiera, hor ere, lau trenero, ikus mina handia, zer gertatzen da, nola erantzuten duten, eta gero, igandean Lekeition beti gertatzen dira, gauzak, niri beti burura datorket, kanpoko kale hori, eta hor, Lekeition gainera normalean iruditzait, denbora tarteak ere, zabaldu egiten direla. Estropada eremu, benetan exigentea, bete-beteko, itxaso estropada eta hau martxan dela, Mikel, hau martxan dela. Martxan da, eta gu posik, jaun Andreok. Eskerrik asko gurekin izan zareten guztioi, ondo bizi eta gora traineru estropadak.